Urte berrion, Zaldibarko Olazar pilotolekutik, urteroko legez, gaurko egunez, bertako txapelketako pilota finalak izaten dira, lehen da bizi emakumeak, Goiuri Zabale eta Laia Salsamendi, ondoren lauterdian, Oian Etxeberria eta Xabi Rekalde, eta maila nagusian Jorge Fernandez eta Carmelo Loza, Iker Egiguren eta Unatx Landaren aurka makina bat partida jokatu da ona iritsi aurretik eta beti gertatzen den moduan oso giro ona izango dugu mailetan. Enrique Agirre Beitia urte berrion. Urte berrion. Ilusioz eta baikor gaurko finalak jokatu atarian. Bai, esaten dana, sobre papel esaten dana, finalak ona dekauz, oin gero ikusin bidaz urtetan da, zarretian esperantzik onena daunien urtetan da partiduko ju, baina nipentote partidu ona gongo dira. Zabal eta barz aspaldezen dana azten da bin, da Salsamendi lehen ezeututen nipentot gerri imongo tzala, da horrezelan urtetan da. Duela 2 urte oso joko maila ona harrapatu zuen Laiak, baina gero belaun bat txikitu egin zuen, ura sendatu eta bestea berriz ere ondatu, eta kosta ingo zaio lehengo erritmora itzultzea. Hasi da partida, Salsamendiren sakearekin. Suelto, hasi da Salsamendi pelota zogona joten da. Ondo peloteetan, bizikatzera. Atzenien Zabaletak txokora dekadi eta ez da ondo harrapau Salsamendi. Horren pelotak hanbizuz, Zabaletak beste pelota bat. Zer dudan pelota fuerti eguela, motela eguela, fuerti eguta da ustot. Zake ona, eskerra zairuen. Ondo zabaldut eskumera, eskerra Zabaletak. Salsamendi jokun ikusten da, Oingo betantu gogorrain, jazkenien ondo ametu du, zuluen dekadi indetak, gero pasau Zabaleta eta oso ondo ikustu Salsamendi be. Lehen da biziko tantoa Nafarrak egin du, Goiurik, eta berdinketarena orain, Laiak jaiotzez Donostiarra, 4 urte izan zituen arte Errenterien bizi izan zen, eta gero Izaban eta Nafarro aldean ibili da. Sake ona, airearen bila, bolea sartuko da, ondo, 2-1 urdin. Da ondo, emoten da Salsamendi, oin urtebi ikusten den modu, ni jokun ikusten eta pentotu partidu polit bat ikusiko da. Zabaleta ondo da bilena baki, dute bestia hori joko hartu bat daur, rekupero bat doia, pentotu partidu horrek ikusiko da. Laugarren tantoa, Salsamendiren sakea, arro erantzun dio Goiurik. Apagainen moztutakoa, ezkerra irez, txokoan utzi, ondo iritsi da Goiuri eta ederki atzeratu. Bera hasiko da gintzen. Botearen zen geldituko da, eskubiz moztu, tanto. Moztut, leku txarrea, juntzako Salsamendi apur bat aurrin beuki dugu Zabaleta, baina trabaik ez dut zain, baina apur bat entreteni dute ez dugu ondo harrapu, apur bat engaina egin jo. Behin pulsu bat inagenin Zabalerutz, atza zulora etorriz.
neska gaztiek. Bai, oso gazteak. Bai. 15 urte Goiurik 18, Laiak. Sakea aztertu, baina ezkerra beti gora ondo atera du. Pozatu gabea, erristatu egin da Laia. 3 eta 2. Bai, zurde txarrak du, irristatu dira eta zaso txarrin. Eta horrelakotan Enrique behar bada etorriko zaio. Bi belonetan zer izan duen, eta... Bai, lehen da zelan pasaiakon, baldioten da, eta... Haber, zaiten da. Hiru eta 2. Zabaletaren saka izango da. Erdi-erdikoa. Erantzun ona. Da errez, Salzamendi berak errez agertzen du pelotia, Bueno, 3 urte gehiago badekoz, baina... Hainbeste denporan geldion da hori joku egitati ez da erreza. Asko baztertutakoa izan da, ontzat eman dute paileak ezpaitu, gorma ikutu eta gero bai pelota hori goiti bera jetxin nahi zuen Laiak eta txapapera joan zaio 4 eta 2. Bai, goiti bera zertzea aurretik pentsatu dut, gero jotoko sasoien arrimau pelotia. Arrimau euskero lan aldamenet izartuta gatsa da. Aldamenet izartuta hor peloti itatia. Hori beti gora zuzen izartzea, hobi izaten da, baina aurretik pentsatu edo burun zerrin ja. Goiurik lehengoan baino gehiago baztertu du. Ezkerrez kantxaren erdira, Laia. Eskubiz. Ondo atzeratu. Zabalera nahita, baina gehiagi. Bai, ondo botatan da, baina, ala da uste harraputuk dugu, Pelota zoa maitzen da saltzen mineko. Ondi notante duen da bizile esan lege bat abizti, zelan jokatu ero, zer jokoin. Berdintzeko aukera Laiarentzat. Ez du gozatu sakea. Ongi atera du azpitik pilota. Goiurik. Gaur egungo txapelduna bera da. Bai, Aldairi finala irabazi ondoren inoizko txapeldunik gazteena 15 urte baino ez. Deja da hori hartatuko du Laiak. Erdia gelditu zaio pilota berriro Leitzarrari. Lasai, poteren zain gelditu eta azte dejado doktore egin duen txaparen gainean 5 eta 3. Lehenengo mobidu ingeute ja kantzut onda Salzamendi jo dejadia. Ondo bota dejadi eta tantu ona. Berdinketa izan dira partida hasieran ekimena eta aurrea jarreko gorridunak hartu du. Jakin oso gertu zuela aurkaria eta ala ere lasai nola bota duen txapa gainekoa. Sake ona, baita errestua ere. Goiuri. Luze darabilte 2 pilota, aukeraren bat sortu arte. Suerte apur batez gainean izan da pilota hori, Zabaletik Zabalera nahi zuen orain. Jaso Goiurik, bertara bota dio. Eta kantoa urdin. Ondo joka dute, Zabaletik Zabalera zulu neuki dugu leku da izteko, pentsa dugu zuloruz jungo dela eta Zabalera eta ondo amaituta tantoa. Etorkizun handiko 2 pilotari dira. Gaur gaurkoz ere maila handia daukate, baina ondo bidean urte askoan puntaren puntan ibiltzeko 2 pilotari dira. Gaur hemen Zaldibarren Olazar txapelketako finala jokatzen ari diren 2 hauek. Laia Salzamendi. Errez, esan mendutek gaitatzen du pelotia, Besti bia pino erreza. Seigarren kuadrora bidali du. Ezkerron adoka Goiurik, baina ezin izan du behar bezala jaso.
eta 3. berdinketa markagailua erakusten ari zaiguna. Partidu favoritu iparik, Geza batzuk ondoiten hasi da Salsamendi eta Zabaleta bait hortxe du partidua. Orain bai bihurritu duela, oso ondo gelditu da hormatik noiz aterako zain Goiuri. Erki, oso pelotaka da. Emonda, tireka etxuen peloti belatzi. Monda eta gurutzatuta lehen da biziko utxartea orain txeskatuko du Goiurik. Hirutanto aurkariak jarraian egin dizkionean. Pelotari bakoitzak 4 atseden eskatzeko eskubidea du. Lebatzeren da minutuko. Lehen da bizikoa 11 tanto jokatu ondoren. Final aurrekoetan sartu ziren bi pilotari hauek, Goiurik, Madalen Etxagarai izan zuen aurkari eta Oñatiarrak lana eman zizkion. Bai, partidun erdi arte edo Etxagarai juntzan errutik eta partidu oso nahi ben, partidu horra. Gero azkenien fizikamente edo hobeto eta honek irabazitzen, baina partidu horra handia. 22 eta 17 amaitu zen. Laiak errazago, hartu zuen mendean Leire Garai, emaitza 22 eta 8koa izan zen. Kantxan dira berriro bi pilotariak, tanto bat aurretik Laia Salsamendi dela. Eskubiz erantzungo dio Goiurik. Ezkerrez orain Laia. Nagusitzen hasi nahi du Leitzarrak. Hortxe du aukera. Gatxaren erditik nahi duena egiteko. Oñetara gurutzatu dio. 4. berdinketa. Oñetara gurutzatu eta gero pasa gurun pelotiaz pasau injeta. Ezkedurrien dominita azten da nien Salsamendi behurreatu iten da jugadi ingotzan bilurraz, da behurreat atzera danak inezin. Goiuri Zabaleta sakeari oraindik ez diote etekinik atera, baina ondo moldatzen dira horretan ere. Zaldibarko finala jokatzen ari diren bi neskatoak. Laia da. Pelotaka da ona. Oso aurrean geldituko zaio. Txokotu Zabalera, txaloak piztu ditu. Pasatu jako pelotia, lehenko moruen aldemenetik jun bazan txarte bilko zan, behin beti gora zartu esku eta oso ondo zabalduta. Kalitatea hondiko bi pilotari dira. Bata zein bestea. Eta argi gelditu da jokaldi honetan. Gauza Ze ondo zabaldu da, Zabalera. Efektu hondiarekin. 7 eta 6. Ondo. Gora. Zaki izena, da gero Zaso txarri zartu behitzen esku, ezker gormi joten dadula izeta, handik gora bota daude, gore. Sakearekin erdizka ari dira asmatzen orain arte. Horman sartu dituzte sake batzuk, baina beste asko erdian gelditu zaizkie eta argi dago hemen. Ezker pareta aurkari ezetzen dela sakeak erantzuteko pilotari guztientzat. Hori bezaki, aldemenetik hartuta ondo horrezta du, baina ez da, erreza izan. Goiuri defentsa lanetan, erasoan, Laia. Bote arroa egin dio eta zeinen ondo bukatu duen, txokoan dejala eginda eta aurkaria engainatuta. Aurkari hormabizita jundan, eta hormabizitako gestu ipinit, zuruen dejadi ze ondo itzan. Hortxe ikusiko duzue, Laiak bizkarrez zuen, zelan Goiuri.
etzekien nora joko zuen, baina Ormabize jotoko posturi binitea zua, Javier. azken unera arte itxaron da. 9 eta 6. Sake ona, bere oso ona. Ez da usartu airearen bila joatera, baina arte ondo ari da eta ezer berririk asmatzea. Ez da gokio une honetan. Goiuri. Lehen haite esan modu joko klasiko iten da honak, Txokoan utzi orain, urrengoa deja da, harrapatu baina ama gelditu zaio eta ez du barkatu Goiurik. 7 eta 9. Ez honan apurua kontra erasoa jokatzen da bebentak ondizok ikin dugu. Ondo iten ez bada jugadia, gero bestiek ama harrapetan dut eta tantu berak amitu. Bi bolaratxo harrapatu ditu Salsamendik, Bai. iruna tanto egin ditu bietan. Lehenengun hartu dugu, Bai. Sakea bere ganatu ondoren, zer egiteko gai den buruz buruko txapelduna. Erdiko sakea, gola. Ez zuen sakea zen. Bai, errestasunaz gora jo da eskun sartu jako itxuri ero. Boskarren berdinketaren bila Zabaleta. Eixi egon ahaztu du, baina ez da normala iritsi. Atzerako Jurik. Gutz orain Laiak. Batzetan da, Salsamendi, deskantzutxo bat inbileko horrek. Apurua bestien eskatu dugu horrepa. Hor eskatu dugu, botileru garik. Betean otzen azitia dugu. Urte batzu badara matza, baina jokatu gabe ere denbora asko egin du Laia Salsamendik. Belaunetan lesio larriak izan dituelako pietan. Bata gainditu eta osatuta zegoenean, antzekoa beste egin zuen. Eta azken 2 urteetan geldirik kantxa baino askoz ere denbora gehiago egin du. Igerrikotza behorrego nino, euko ditu postura batzuk juten bilurre dekonako nino. Zolan ez di ahazten horre gauzu. Medikuek esaten dute, lesioa sentatuta dagoela, ahaztuta dagoenean. Hori Bien bitartean hortxe dabil bueltaka, naiz eta fizikoki, ustez sendatuta egon. Gero, naiz jo, sentatuta ondaiten. Goiuri Zabaleta, 10. tanto egin nahian, hortxe du aukera ona. Ez du nahi adina bihurritu, baina berriz ere pelota egokia gelditu zaio min egiteko. Ez da oso konforme gelditu egindako eskuinka da horrekin, baina ara ere tanto izan da. Jainketa jototza eta atropillo egiten dugu. Behatzi jamar, partidu zua. Nere keinu ikusiko dugu, ez dela... Atropillo egiten dugu lan, bai. Profesionala eta ikuste ditu errez peloti jotu nola, holan botelazterrein da buelda injektiko eta esperientzien dizibida. Lau tanto jarraian egin ditu Goiuri Zabaletak eta aurretik da. Sake ona dau, oso ona, ia ikutu ere ez du egin, ezkerreskoarekin Salsamendik. Sake ona, Betik eta hormada eta jotoko sasoien bastartut bera gauze. Kostatzen ari zaio, sakea azkeneko hau bezalaxe gurutzatzea.
baina bi tanto baditu era horretan. Hau, aterako da eta eskuiz erantzun ahal izango du Salsamendik. Jokoaren ekimena hartu nahian. Joko utzitako dejada hori erraz harrapatu du, atzeratu ezkerrez. Zabalera doa, barruan. Gurutzatzeko pelota ona zen, begira zer egin dio, Zuloruz gunda eta kontrapulzioen harrapu dut ezin izan behin. Frontoian gauden inork ez zuen espero hori egingo zuenik. Begira. Ez totu baino lehen. Bai. Gero zirriz behin jau, laman behin jau eta dana leku batera. Hone txarra paso du. 9-6. Bere burua atzetik ikusi duenean Goiurik, baina orain nahi duen tokian dauka. 12 eta 9-6 tanto jarraian egin ondoren. 3 tanto gainetik. Laiak zabaldu. Arriskatu egin du Airez txaparen gainean dejada eginda, baina moztu besti dominetan nabilen eta Airez hartu tolan zulura dejada dominetie gauz asko dira. Ondurtu malotza asko zango izan dago horrepa, besti dominetan da noerateken amaitu tantu da, kontra erazuen. Ententa egin jau, ez dut zaurtan. zehaztasun handia eskatzen zuen jokaldiak. Etzai askan falta izan gainean izateko, baina. Ez. Txapa jodu eta sakea Laiak berreskuratu. Ona sakea. Saka ondoikin da, bizek, ez bat hau, bizek. Hori begetxu entxen baltzai gul hori atzetik beti gora hartu eta eruteko hobeto ongo zan, baina apur bat aldemenetik honek ez da zoin usut tireiken daen pelotiaz da, pelotan da. Ikesiko dago nino. Ze Europea, gero gehitxuak dienak pelota gehitxuak guruzetan da, normala da moduen, besti dominitako, eta pelota gehitxetak guruzetan ezkero, besti joten daen indefendidu egin, bida. Hau sakea da. Airez, Laiaren gantxoa. Boleaz orain. Baina erdia gelditu zaio gozatu gabe. Deja da Goiurik. Beste aukera bat Laiarentzat. Harrapatu du. Amabina. Natantu gogorra ingeta ez dago nino. Ez dago favorituko nino, Amabitantu bakotxak ino narren. Pelota hona zen bipareta jotzeko eta hori uste izan du Goiurik, begira. Bipareta sartuko ziola, baina barruko zulo hori baliatu du. 6. berdinketa lortzeko. Deskantzut egitxe hartu da eta Europa litzatxo hartzen da, Laia Salsamendi. Azpitik ateratakoa, eskubiz. Indartxu jodu. Laiak. Alik eta gehien pilota luzatzen orain biak. Goiuri. Txokoan utzi nahi izan du Airez. Laiak. Golea. Hotelasterroren dejada. Agintzen Goiuri ari da. Pelota zabaldu. Txaparen gainean gelditu da. Hau ez. Tanto ederra jokatu dute. Eta nik uste Laiak atxeden askatuko duela. Tanto gogorren jabe eta bera dominetan da dortze zabalin, lehenko morun zabalin guztu izan duzat, tantu zartu eta besti garrapute tanto bera entzile. Ez du atxedenik eskatuko. Hor Airez sartu da 2 aldiz eta pentsatu dut behar badan ekearen ondorioz ez ibiltzeagatik ari zela hori egiten, baina antza ez dago hain ekatuta. Lehen da biziko dejadari erantzun dio, baina bigarrenari ez. Amaidu eta amabi barraz, partidu entxe du
Bueno, hinde hemendik gerrera hongo da. Uste dut, estopentan alde batera hongo da, niko nina. Sakea Zabaleta naita. Ederki bildu du nahiak. Gaiztotu gintzaio Orman. Bipareta horren bai. Oso behean harrapatu du, baina ala ere kurpila. Bai, Zabaleta saka du Zabaleta mobitzi harren apurua, eta Zabaleti resto da nien berak ezkerreko Ormana garrin Dan harrin entre da nien Zabaletak, berak Ormabiko estantu din. Ez dut urten Zabaletako sakiek tatik ikondo. Nahiaren sakea, txostaren bila. Aire zer egingo du. Ez topatore gozatu eta bere burua saldu. Hala ere. Errekuperatu du. Zabaleta. Ez dut zaitxigure. Gehiegi jetxi oraingoan. Aukera hona zuen beste zerbait egin alizateko baina. Bai, Jesulunisteko aukera hona eukide be. Zabalin zen tantu itia, enperreute da gortze. Pelota kada gona izan da. Lan handia eskatu dio Goiuriri. Eta hor behar bada burutik aukera bat baino gehiago pasa izango zitzaizkion. Nik penento salzamendi apurua zapatilakin bestabilela guztu. Ez da, apurua gaztauek, zerteko besti iztau labanik iten, bai, berak apurua labanik iten dut. Etorri botileru anata bustin bilekoz, hankak busti ezkero uretan, asko itetzat zapatilia tanto batzutako. Lehen egin du, partida ziren behin. Lehen egin jau. Baina behin bakarrik. Goiuri, bipareta oso ona. Oso ondo, errezin ondo den botia. Efektorik gabeko bipareta izan da. Eta orain bai laiak epaileari eseri egingo direla iragarri dio. Jose Antzagasta eta Iker Agirre Sarobe epaileen alak egitera etorritakoak. Gezarreko bipareta izan da. Bai, parako. Oso ondoina. Oso final ona ikusten ari gara lehen da bizikoa. Buruz buru. Goiuri Zabaleta eta Laia Salsamendi. Zaldibarko Olazar pilotalekuan bertako torneoaren azken neurketa. Ondoren beste bi ikusiko ditugu. Lauterdian Oian Etxeberria eta Xabi Rekalde. Eta nagusietan bi Herrioxar, Jorge Fernandez eta Carmelo Loza. Eta bi gipuzkoar Iker Egiguren eta Unas Landa. Sinatuko genuke. Lehen da biziko partida honetan ikusten ari garena. Datozen bietan ere ikusiko gendu bai kalitateari eta baita emozioari dagokionez. Tante behintzet urranda horrek emozio asko itxetza. Goiuri. Eskubiz Laia. Aztertu orain. Ondo, beti gora. Salsamendi bera beti gora hototan dago, Aire sartu da. Eta ona gelditu zaio min egiteko azpiti izanen ondo atera duen. Jaso ala ere Goiurik, orain Zabalean. Lau pelotak da bikain golitu Laia Salsamendik. Da ondo, oso ondo, ondo pentsaute pelotan, Azkena izango da, baina aurrez lana gogotik egin behar izan du aurkaria mugiarazteko eta nekatzeko. Ez da eskatzen deskantzurik eta pelotin ezket horrik apur bat denpori arnazei hartzeko emoten da, bai ez da deskantzu eskatzera.
Laia Salsamendiren sakea. Bila doa. Ez du gantxoarekin asmatu, baina tanto izan da. Gehiegi zabalduta zegoen Goiuri eta denborarik ez du izan. Gero erdi urtotza eta atzagoan bueltetako. Ezin buelta. 8. berdinketa. Emozioa azken unera arte izango dugula ematen du. Ez baitu pelotari batek besteak baino askoz tanto gehiagoko aldea izan orain arte. Jokoan parekatuta daude eta baita markagailuan ere. Laia erdian utzi. Ezkerrez jartzeko asmoa zuen, baina postura aldatu egin behar izan du atzerak azikoala eta lan asko ziren horiek. Bai. Ondo, emonitza zabaletak, pelota zuen monda junda, injarra monda junda. Hogeita bitantora jokatuko dute aurreko partida guztiak bezalaxe. Finala ere. Belaunaldi berriak iristen ari dira emakumeen eskupilotara. Eta lehen zeudenekin batera. Behetik gora datuzen hauek ere. Kolorea emango diote. Emakumeen lehiaketei. Laia. Ezkerrez jatzeko pelota etzen txarra, baina eskubiz erabaki. Zabalean egindako tantoa Goiuri dintzat. Elduin ja, bueno, eldu bez, ez da azartat da. Ez da zan ondan badik azartatako. Nik uste aurrekoa ezkerrez jartzekoa hobea zuela. Bai. Ezkerrez bi tokietara, horren aurretik. Eta eskubiz berriz, toki bakarra zeukan bokateatzeko. Eta ez dio horminik egin. Goiuri Zabaletari. Leitzarrak orain arte bi tanto lortu ditu sakez. Laia. Eta jetxi. Golea zezin. Endar pixkaba falta izan zaio. Betxun hartu da, bolea hartu eta goiti da lan injarra motako betxun hartu dut. Ez da leku honien hartu injarra moteko. Berriro jokaldia. Eta apur bat makurtut eta berai hartu da injarra moteko. Ordu erdi bete da. Lanean hasi direnetik. Azken txampan sartuta Goiuri Zabaleta. Urrutixeago. Laia Salsamendi. Ondo jetxitakoa. Eta huts orain Laiak. Neki behigirten hasitxe duz, ja. Neki behigirritako, ja, holan pentsatu zarren emeetzit amabost. Tantu mordu jokaduta. Orain arteko alderik handien hauxe da. Hiru izan ditu, batak zein besteak, baina Laura iritsi gabe orain arte. Hiru tanto behar ditu. Txapelketa irabazteko Goiuri Zabaletak. Laia. Airez. Goiuriren bipareta oso ona. Preso harrapatuta zeukan. Eurrien entrega di harrapetan da, nien Zabaleta ondo horrematetan dau, ostantzin entzin jointzin oten da hortxet, baina okazio hartzen da nien ondo amaitu. Berak arriz gauarik eta bestiai kontrara zabako aukeri imun barik, berak intxain ondo hartzea eta ondo hartzen da nien bezala, jo. Nalen beste birriten ego juitu golantxik, horma bizit. Epaileari galdetu egin dio Laiak ea bazegokion
Atxeden askatzea, baietz erantzun dio, eta nahi izan ezkero beste bat ere, baluke. Oraindik ere. Behin 17 tantu bikote bat akein eskero, handik atzera deskantzu bat bakarrik. Bai. Zailari galdetu egin diogu, gaitzen bat, atxeden aldi deskan bakoitzak eta lau esan dugu. Ba, 4 minutukuek. Behin 17 tantu den pasa euskero, arautizeko lan egiten da. Etenak mesede egingo diolakoan, sartu da kantxan Laia Salsamendi. Bost eta hutseko partziala sartu berri dio Goiurik. Abiadura azkarra hartu du eta lehen bailen helmugara iritsi nahi. Goiuri. Ondo azkarrez Laia. Normaren bila ez da iritsiko 16 eta 20. 16 eta 20. Onino partidu barrun dau, onino ez dago amaitute partidu, lautantu bentajatxu da. Oin horret jibulte moluk izo horrez, Sakea beti da, abantailatxoa, baina jakina, etekina ateratzeko, ongi hobearko du pilotaka da. Ez du bat ere aprobetxatu. Deja da oso ona. Oso azkarra eta zehatza. Efektuaz, eskerreako efektuaz da oso ondoin. Ez dio denborarik eman Goiuriri bigarren bote egin baino lehen iristeko. Hortxe ikusiko dugu, erki, irudionetan. Pelotari gora egiten ez dio jutzi, lehen bailen deja da egiteagatik. Eta efektuari esker oso bote txiki egin du. Baina esker kolma dut ganea. Bikaina. Laiaren sakea ezkerrez, Goiurik ezin. Sake ona, Sake ona, inde, 18 hoi. Banakako txapelduna Goiuri Zabaleta da, baina lan handiak ematen ari zaizkio gaur. Bai, gaur ikusten joz kontra ezo badako zela. Gazti eta badatu zela. Zenbati entzun diogun, neska honek urte askoan ez duela aurkaririk izango, ez. Badauzka. Eta ona gainera. Bai, jaute gaminde, ez da ona jokatu txapelket izkuko minetik. Ape maila ona moten dau, Ape honekin ondo biduruz. Bai. Larri sartu da pilota hori. Protestaren bat izan da, baina nik esango nuke ona izan dela. Ni nepo egin dut ona izan da. Goiuri. Laia. Deja hori harrapatuko du, Goiurik. Eta min kontrarasoan gero. Bai. Aukera ona alferri galdu du. Goiuri gehiago itxetxotza kontraerazuen. Besti jugadin itxela eta harrapaute gero bera kontraerazuen tantu den. Bakarra falta zaio Zabaletari. Hortxe ikusten ari gara jokaldiaren errepikapena. Goiko txapa ez zuen aparte, baina ez zait iruditzen ikutu duenik. Hori izkala, onkinelek idolagoik eta gentizelako burrundari eta da ben, ezkit onkineli baltzaka hoa. Azken sakea aterako du Leitzarrak. Eskubiz erantzuteko moduko zen, baina huts egin du pilotarekin bat egiterakoan eta 22 eta 18 Goiuri Zabaletak irabazi du. Ahaztezina izango da 2024 urtea Leitzarrarentzat. Berehala hitz egingo dugu
irabazlearekin. Goiuri, zorionak. Bueno, kostata hasiera menipin, baina azkenean lortu duzu helburua. Berriro hitz egiteko aukera izaten dugun. Bueno, Goiuri, ez ditugu lehenko hitzak entzun, beldurra bazen duela, maila handiko pelotaria dela badakizulako. Bai, eta nik uste gaur bai erakutsi dola, ez? Gaur gozaka itzibi naiz, paretea ezin ongi sartu, baina bera kriston partido indo, kriston tantak sartu izit eta esan poziko iteko nukoa da. 2024a azte zina zuretzat. Bai, egia da, urte oso borobila izan danetzako, eta txapelketa honekin borobilu eta oso guztua bai. Makina bati entzun digu egunotan, urteetan ez du aurkaririk izango, baina argi dago aurkariak badauzkatzula. Bai, maila kristona dago hemen oain, eta ez da borobilegoa ezin do izan urte hau, eta zaila izangoa olako bate bai berrizitea, eta hoxe maila ikaragarrin daude oantxe bertan pilotarik, eta oso zaila dago aurkaitea. Ere, itxaropertsu urte berriari begira, ezta? Oia, guain, guztua igaiokatzen, eta heldu denakin pozik, eta aldu nahingo irabazteko ere bai. Zorionak, Goiuri. Eskerrik asko. 15 urte baino ez, eta 2024an marka guztiak txikitu ditu. Txapeldunik azteena bera da, daukan adinarekin eta han eta hemen bestelako torneoak ere irabazten ari da. Banaka zein binaka, amaitu da lehendabiziko finala. Orain tartetxo bat egingo dugu eta berehala ekingo diogu lauterdiko finalari. Lehendabiziko finala ikusi eta gero bigarrenaren txanda izango da lauterdiko gizonezkoena. Elastiko gorriz, nafar bat, Aristegi, Karoztarra, eta Herriko Urdinarekin berriz, Ikoskar bat, Oinat Zubizarreta, Ataundarra. Baleko izan da sakea. Zubizarreta, Aristegi, Nafarrak, txakotik txopera nahi zuen, baina ezker horma ikutu dio, pelota erdi aldera etorri zaio, dejada zabalean, harrapatu bainatek, gainean da bolea, Zubizarreta erasoan, eraman hori ere botela ester, txokoan utzitakoa oso ondo, efektu eta guzti. Hori, ia, harrapatu zuen. Ia, oso ondo jokatu betantu, holan tanto asko segi zenin, jokatu holan da, atza arnazi hartut urrungo tanto gelditu ari segitzea, hori palo ondizia da. Ia, zainen ondo utzi duen, horma aldera hartutako efektuarekin ezinezko bihurtu zaio, baina hor txezegoen, harrapatzeko zorien izan da, Oier Aristegi. Bigarren finala ikusten ari gara, ondoren binakakoa jokatuko dute. Ez dira zer egin txakeari Aristegik, Zubizarreta, edertu, eta pasaute harrapote peloti, ez da izan, ondo harrapote da, pasau iako bedepari inatzeruz da, landa guztiko, harrapote ez dago tanto inaben. Holako tanto batzuk inezki, irabazetik. Da, genti guztora bego. Aristegi, berriz ere, lehen da biziko pilotak adarekin, min egiteko asmoz. Botea ez da santua izan. Airearen bila doa, gantxoa, harrapatu bainatek beste aukera bat izango du, bolea ona. Lehen bolea posturarik ez daukara esan du, baina bai. Bai, geharta sartu du, txapagan, justo guztun da txokola. Oso bolea ona izan da, gertu zuen, ahoko zuluan, baina bukatu duen konfiantza horrekin, bukatzea, seinale ona da. Begira. Emonda. Bolaraka egiten ari dira azken aldian tantoak. Lau batek, 3 besteak, beste 3 oraingoz Aristegik.
Luze indartsu. Eraman Zubizarretak. Aristegi, Zabalera. Hau ere mandadoa. Ezkerrez. Ondo Zubizarreta engainatu egin du posturarekin eta aukera orain berak izango du Ezkaraitez bukatzeko, bai bukatu ere. Amaitu dauen, eukeri hartu dauen eta amaitu behi oso ondo. Binaka betantu izetuko moduko ezker gantxu. Defentsan ondo aritu da Beñat eta aukera batez, aukera erdia behar du honek errematean. Atxedena orain, Oier Aristegik eskatu du. Erditik aurrera doa, bera, erdira iristear aurkaria. Partida bizia eta ona ikusten ari gara. Zaldibarko Olazar txapelketako lauterdiko finalekoa. Pelota zale asko. 4 kilometron barruen Zabaleta eta Elordi jokatzen onarren etxako asko irten. Ez. Zubizarreta. Ezkerrez Aristegi, Zubizarretaren gantxoa erdian gelditu zaio. Aristegi, Zubizarretak txokoan. Botila azkarra da, baina ezin errapatu eta... Zer politxo bota eta zulora, azkarra, zer politxo bota eta zulora. Aurreko batean ere, antzeko jokaldia egin du, efektua zeinen ondo ematen dion, pelotak barrura egin dezan. Amaika eta 12. Zubizarreta. Ezkerrez Aristegi, Zubizarretaren gantxoa erdian gelditu zaio. Aristegi, Zubizarretak txokoan. Botila azkarra da, baina ezin errapatu eta... Zer politxo bota eta zulora, azkarra, zer politxo bota eta zulora. Aurreko batean ere, antzeko jokaldia egin du, efektua zeinen ondo ematen dion, pelotak barrura egin dezan. Lauterdikoak ere urteren bat gutxiago izango duela, ez, batera antolatu zenituzten. 1988 urtean lehen da biziko edizioak, bai lauterdikoak eta baita binakakoak ere. Aristegi airez. Zubizarretak, ederki bihurritu du Zabalean gantxoa. Oso ondo txokora, Ezker Ormaren laguntza ia eraman zuen. Oier Aristegik ezinezko zirudien pilota hori. Txaloak bi pilotari entzat. Zer gatxak ingo botantu den da, da bizek. Mostotzu peloti eta atzara harrapetia ez da erraza. Eskubiz jarri da Aristegi eramateko. Bila joan da Zubizarreta, baina gero botearen zen gelditu da bigarrenean. Humberto Altzaga epaileak osoa jaso du eta lehen da biziko aldiz Zubizarreta helmugara iristeko. Zubizarreta. Ondo kendu dio Ezkerrez sartzeko aukera, zainen ondo bildu duen gero pelota gurutzatuta. Arroxe marra deja da, iritsiko da Aristegi, baina beste aukera bat eman dio. Hori ere daman. Zabaletik Zubizarreta, Aristegi. Biparetarekin ez du asmatu, bertan baitzegoen, Beñat. Airez. Txokoan utzi, nekatuta biak alabiak. Zabaletik, Zabalera, Aristegi, tanto garrantzitsua da berarentzat. Egin du eta partidan sartuko da bestela. Bigarren sakea, Aristegik, hau ere indar askori gabea. Zubizarreta. Aireren bila, Nafarra, ona, ezker gantxoa. Beste aukera bat orain belota barrura sartzeko, hori egiten saiatu da, batetik bestera dabil Zubizarreta, ona gantxoa, hau ere eraman, bukatzeko aukera paregabea, eraman eta tanto gainera. Eraman eta tanto, suerte apur batez, baina merito handia dauka, pelota zaila asko eraman baititu, ata ondarrak. Zubizarreta. Ona sakea, baita errestu ere, oso ona. Etxi pilota Beñatek. Zain gelditu da
ezkerra idea sartzeko. Aristegi. Boleaz nola bihurritu duen, Paretaren kontra. Ipareta orain, harrapatu Aristegik, deja da egin zabalean, baina hurrengoa ez du harrapatzenik izango. Ez alegin egin barik, bai oin zelako palizia hartutu. Editzatik erraru izango beste deskantzu aldi bat eskatzi, hartzetuen paliziak hartuta. Latondorrak, azken sake atera du. Eraman Aristegik, gantzua Beñatek, jokoan utzi orain, eta ezin harrapatu. Iritsi bai, baina ezin txapagainera pilota hori jaso, erakustaldi handia eginda, lortu du lauterdiko txapela Beñat Zubizarretak, anaiak 2015an irabazi zuen hemen, eta 7 urte. Hasieran behasi aurretik, ni uste hemen zela ondo hasi, gero, buelta ematea lortu eta oso guztua. Tanto oso onak egin dituzu? Bai, batzuk nahiko politik atei, eta oso guztua horren atletik. Denetarik egin duzu, gantxoak txokoan efektuarekin utzi, boleak ere bai, zerekin daukazu konfiantzak egin oraingoz? Ni uste berez gantxokin berez, nahiz eta gaur ez nik nahi bezalatea, nik esango nuke gantxokin. 2015an Iraitzek irabazi zuen hemen, eta 7 urte geroago anaiak datu politak dira. Bai, ez, 2015an anaiak irabazizun, hemen bertan nintzen ikusten, eta oain ni finala irazten, oso guztua ez. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
puntu horrekin. Ikusleak zai, bigarren finala noiz hasiko. Oian Etxeberria Gerriko eta Elastiko Gorriz ikusiko dugu, Gipuzkoarra, Oiartzuarra. Eta aurkaria berriz, Xabi Rekalde, Dimoztarra. Afezionatu mailan, goi-goian dabiltzan bi pilotari, etorkizun honekoak eta ea gaur erakusten duten, Enrique. Nik piketxo badala penentot eta jentie gortzen alde dago, Etxebarrean alde dago, igezbe partidu hona iban da eurten gudan, jokatu da betxuri bat beste inkontra eta Etxebarriak edo ezan da gaur. Kasi, Rekalde kondoitu madu eskerraz, eta Rekalde gira zikitzen. Baina partidu ustukua, Agaxo espero dugu, eta agaxo nahi genuke. Bina partido jokatuta lortu dute azken tokiraino iristea. Oian Etxeberriak hori arte gainditu zuen lehen dabiziko kanporaketan 22-6 eta final aurrekoetan berriz Ibar Luzea. Rekaldek Ramirez lehen dabizi 22-13 eta final aurrekoan Gapaulaza 22-17. Pilotak saskitik atera, proba egin, bat aukeratu eta eman dio Rekalderi. Eskuetan hartu duen pilotaz gain, beste hirurak ikuskatzera joan da, epailearen gana. Berotzen abila ibili dan inbat amatuk usta duen, goagon ibideztu dino geza, aizetepetan ebilko da dugu. Urte hona egin du 2024 Xabi Rekaldek. Gaur txapela atera eta biribildu nahi du. Hasi horretik txaloak ikusleek bi pilotariei. Sake bizia, Oianek, edarki eutsi dio, Rekaldek ezkerrez. Atzerak atera Bizkaitarrak, baina ez dio errazasunik eman nahi izan Etxeberriak. Rekalde, ondo. Hori juda dira, nik ustoten Rekaldek ondo ikin da dena eta atzerak ezkerraz horre denpori mototza sartzeko, 3 kuadro inguruen, da ikusteko eta sartzeko asko errezegu da, batet errezen sartze bino eta Zabalerako posturi pinitxe zuzen ezkerretik atzera joten badau hor minen dizeiten duz, leuterri barrun. Eta ikustot kasi bera favorito, besti joko laburrien nietzat gehiago da, baina kasi favorito du ikustot. Eta egit badu, zerbait pilotaren batekin? Ez da, ja juezak sortza gange da. Pelotia apurte badu, erreti dut ekitu, beste egin jogatu. Estrenako sakea izan da Rekalderentzat. Elkarri min egiteko asmoa ekarriko zuten arma horrekin. Gainean izango da. Jokoan gaiztotu egin zaio pitin bat. Ibar eta Luzea. Eta tanto Oianek. Horrein joko geza Oian edeko. Horrein bolea eta zabalea eta zulora eta tanto joko luzi iten espada Rekaldek jaideko. Baina nik joko luzi domineko da dela.
Ez ustean, errepatu du, Boleaz emandako takatekoak. Etxeberriaren sakearen zain, 6. kuadroan kantxaren erdian Rekalde. Gehiegi arrotu, eta gora alde egin dio. Argi dago etziola pelota oso aurrean utzi nahi eta argatik. Errez eta egin dago, ezkeraz azartetan da nien errez eta da peloti, baina, klar, hemen neurri batzu duz lan barrun, jobida. Ezker oinetakoaren lokarria. Askatu egin zaio, lotu diote Oiani eta badator, sake ateratzera. Joan den larun batean bertan irabazi zuen, afizionatu mailako beste torneo garrantzitsu bat. La Banca, el Diario Vasco, Zumarragan. Binaka izan zen ura. Binaka, elorsak eta dize. Eta hemengoa berriz, banakako finala da, bietan moldatzen baita ondo. Sake gaiztoa da, oso arresto ona, erra gantxoa, iritsi bai, baina ezin. Altura eman da bildu Rekaldeek 3-1. Horreurrien bitik eurrera eta Etxebarria peligruzu da. Ezkerra zabalena zein zuloa. Hogartzen da benien. Ondo ametu tantu, Bernagola ondo junda baiatzen momentu makurtzi kostadako eta Hirutanto jarraian Oian Etxeberriak laugarrenaren bila doa. Ema sakea Ipareta egiteko tokia zen, ona Rekalde. Tanto dikera aparte ikusi ditugu orain arteko 5 tantoetan. Tantu gonak ditu, da asko peloteo garriz gautu, tantu gonak ina. Zalantza izango zuen Oianek bipareta egin edo txokoan utzi eta engainatuko zuela pentsatuko zuen, baina azken unir arte zain egon da Xabi. Buruz horran jugadin besti erregalu monezkero tantu bezalda garritan. Zeinen ederki zabaldu duen ezkerrez pilota Dimostarrak. Berdinketaren bila aurkaria nunden begiratu eta luze sakatu ezker paretaren kontra. Ezin, Oianek. Hauzi, aburat ezker gormik gokoan inberuz da ez da ondoa eskun sartu. Eta jotzen ari zela ja pausua ematen ere bai lehen bailen aurrera egiteko. Eta horrek ez dio lagundu. Bigarren berdinketa. Pilotari gazte aurrez aurre. Ikusmina piztu du partidak eta oraingoz ondo ekin diotela esan genezake biek finalari. Ezkerrez egiteko asmo Rekalde. Ondo atera du beti gora. Oianek hortxe du zer nahi egiteko aurrera proposa. Deja da zabalean. Harrapatu bigarren bote egin baino lehen. Txokoko hori ez du jasotzen dut izan. Justuren bat edo beste entzun dugu. Buena esan da. Rekalde berak indio erregalu, aide eskumia zea entrega guin jaute, gero baina entrega guz, gero akabo, jaide duen. Ritmo bizian. Biak ala biak. Ez dira orain arte pilota kada askorik izan. Elkar trukatu takoak. Baina tanta amaiera omak ikusi ditugu. Giro aparta, Zaldibarko Lazar pilotarekoan bertako
izena daraman torneoaren finalak ikusteko. Lehen da bizikoa Goiuri Zabaletak irabazi du, baina lan asko egitera behartu du Laia Salsamendik. Ezkerrez erantzun dio Xabik Oianen sakeari. Golearekin ezin izan du agintzera pasa. Ezkerre zehar horrekin bai. Bolea zarri azkenean luze. Bipareta harrapatuko du Etxeberriak. Xabiren bolea kanpoa. Gustora jo daue, ja. Luzeak. Aurrez ere beste aukeraren bat barkatu du. Eta azkeneko honetan behar zuena baino asko, zindar gehiago erabindio pilotari boleaz. Gero goitxotik joitu urmabitze txapa ondotik joa litu egin sartuko zan, baina metro terdi batera joitu golo batik eta holan hainbeste injerraz barrun sartzik atxada. Oian Etxeberria, Oiartzuarra, baiko enpresarekin. Denbora pixka bat badara ma. Joaten. Besti ez dait prekontratu zer dago medienten eta badabil etxan izaz ba, espeaz. Etorkizuneko pilotariak dira, bata zein bestea, sake errematea estraineko zein izan du Oian Etxeberriak. Azkar joan da, baina hala ere zinalatu. Oian Etxeberriak eta kenduzik ezkerra idean kuadro bat eta erdiz bizian peligrosu da. Ondo moldatzen da gainera pelota txokoan uzten eta zabaltzen, eta azken unera arte. Zabale da eta eurren gultan tak zulun izten dut zaila da, zaintzia. Txapel batek ez baititu bi buru estaltzen. Eta askotan aukeratu behar izaten da. Batera joan edo bestera. Hirutanto aurretik, Oian Etxeberria. Erdi datera zaio sake hori. Erantzun bizia eta oraintxe aukerako pilota. Xabi Rekaldek. Golea arrogia. Bai, atxoena ondo etorriko zaiola iruditzen zait. Oso azeleratua ikusi dugu azken tantoetan. Lau eta hutseko partziala jaso du. Eta aurkaria oraingoz erosoago edo lasaiago. Veteranoago, tranquila ikusten dazko Etxeberria. Hau, berau zarra eta zera guitzen arren behar da nerviosu hau eta ditxea egoten da gizena. Armailak beteta urteroko legez. Pilotazaleak, pilotariak denak elkartzen dira gaurko egunez. Iturdu jakina izaten da. Goi mailako pilotariak etortzen dira urtero. Ostegunero hemengo jaialdietara. Eta honenetan honenak finalean ikusi hori ditugu. Oian Etxeberria kantxara azkar itzuli da. Partida arin eta azkardoa. Oraindik ez dute nekerik pilatzeko motiborik izan pilotariek. Eta tantu luzi beste joian, bizkor bai, abiadura ondizen bai bate bat beste bat zerin, da horreta asko nekatzen da, bai, tantu luziek, peloteo luziek ez da joian. Sake tanto bat egin du Oian Etxeberriak, sake errematean beste bat. Xabi Rekaldek ere badu, sake ez egindako bat. Sake gurutzatuari, erantzuna ozta eman dio Rekaldek.
Etxeberria. Pelota frontisetik urrundu. Bipareta hori harrapatu eta tanko bihurtu du. Zabalean dejara eginda Errekaldek 4-7. Joingo defensa mundu bilatatzen ginen Zabaleako kortadia harrapo duzan nien behorre tanto. Eta besteari pentsatzeko iaia denborarik ez du ematen, oso joko azkarra egiten baitute, begira. Ez zegoen Urruti Etxeberria, baina hori ez dago harrapatzerik. Harrapatzeko lan. Gero nola jobi da den bestazio jertu. Zulora doin, Zabalea doin da jota peloti diskutik urten arte ez izan gizabila. Lehen galdutako aldetxoa berreskuratu nahian Xabi Errekalde sakeaz jabetuta. Zazpitik errestoa, boleaz jarri da, Itibera ondo, baina baztertu egin dio Etxeberriak eta agintzen bera hasi nahiz eta gero ezkeraideak alde egin dion 5-7. Bai, goitxu jodau, txapaganera bajatu gara lau bazartuko izan barru, goitxotik jodau eta kanpora. Montesak bota egin du pilota hori, Zabal aldera. Eta eskertu du Bizkaitarrak. Elegante Etxeberriak, muñeki ez, txak, tobale ba. Errekalde sakiarekin aurkaria bihurtu, bortxatu eta peloteoan agintzen hasi nahian. Ez da iritsi ezkerrez Etxeberriaren errestoa. Ez da eskun ondo sartut ez da zamun ingerri peloti, sakitzen da, Aurrez beste bat sartu dio eta oso antzekoa izan dela esango nuke hau ere. Bigarren tantua du, gisa horretan lortuta Errekaldek. Erdintzeko abagunea. Ezker hormatik atera eta gero sartu du ezkerra Oienek. Xabi Boleaz. Kanpora hau ere. Pasau inguru pasau da barru nimida. Lehengo pekatu bera egin du, lehen aidez, orain dotera, baina biletan Zabal aldera pilota bideratu, baina Larregi. Hirugarren berdinketa, Bana, Iruna eta Zazpina egin dute. Errekalde aurretik jartzeko aukera. Azpitik ateratako sakea, biladoa, baina ez dira errazak izaten pilota horiek. Azkar gesten da frontisa ikutu eta gero aurkaria gainean datorrela jakin da. Hori dena neurtzea. Esker gantxu joteko oso zaila da. Txapi bino bero hartu du peloti eta goiti eraziliko. Oin zula Zabalea dejadin balau, azpitik efetuaz, bai goiti bera joteko Txapi bino bero badaun pelotek izileko. Baina hori egitea ez da arraza izaten. Bitu. Bai. Etxeberria orain 4-8 partziala jaso eta gero. Hentia burutzeko modoko partidu ez da bizitzen, tantu gonak eta bizko. Hentia hori guztita dagoen. Errasakea. Arrestoa, bipareta hori barruan izango da, baina hortxe da Xabi. Tokia bat zuen biltzeko. Etxeberria Errekalde mendean hartu nahian. Alde handirik ez dago peloteoan. Orain arte, aztertu zaion arte.
Etxebarria bestotza, rekalde bestotza eskerraz minikiten gaur. Zein finalien da hobeto sartzen zen eskerraz, hor da minondizet joan behi gaur. Pelotazo bat bi bagarri joitu eskerraz, eskerra edo zuruen atze dut. Horrenekoa. Horrenekoa. Beziko tanto ura. Gero beste gizte, berak armi edekon jugade diken espadau, ez da, erreza ere basti. Sakea daukanak, abantailatxoa du. Oian Etxeberriak lau egin ditu jarraian, ondoren Xabik beste beste. Orain bi dara matzala. Oi Hartzuarrak. Hiru. Sakez lortu baitu 10garrena. Hori eskumia zeguteko txak izina. Baina lurrean berbezela jarri gabe. Pelotik kruzetan eskerrete kumetik eskerrea duin eskerra sartzeko ez da inerreza izaten. Oba eskumia sartu dira da. Etxeberria bina tanto dituzte sakez egindakoak. Gipuzkoarra badoa. Erdiko sakea, baina aso gabe gelditutakoa. Azpiti datozen horiek ez dirain errazak izaten eskubiz erantzuteko. Ni zoze gizartu da pentolen eskerraz doin beskumia sartu da, bilurra zera bultzeka antzea. Horrek eskumia ez dugu ondo. Trapu askoaz da etorrit jokatu mordoa gero dani, jokatu eta trapu askoaz da Davidinak pelotan ondo iti gatsa da. Apur baten noberen buruei tamaino hartu zit. Erdiak egin ditu Etxeberriak, beste falta. Olazar txapelketa bere ganatzeko. Baina hori Enrique Agirrabiteak esandakoa puntan dabiltzan afizionatu askori gertatzen zaie, ez esaten jakinez. Izena eman toki askotan, eta gero partidu gehiagi. Eta gero partidu gehiagi, gero jakinez ordenetan, partidu batzuk jokatu bidabe, beste batzuk ez, da danak ez ezin jokatu. Lehena bezatezan hori holan da. Kaskue motorretik jauzi hortuko pini bida, gero bainazten dien eskuek mintzen da zera, trapu mordo bat azipini, jehun, redikuluan hemen da, hori martxa eskaza izaten. Jentik ikusi jendau. Jente askok, da esaten da, hau nahi ikonaz eskuenez. Profesional mailan ere antzeko zerbait gertatzen ari da, egurri inguruanetan, pelotarien ahotsak entzuten ari gara, iaia bi egunez behin jokatzen aritu dira, eta martxa horretan ibiltzea ez komeni. Sarriken egun bizen segizen pelotari bate partidu jokatzea, ez da asko izaten. Eurrongo egunien, lau egunien bat jokatzea bai. Jokatut esku ondo espadako zu, handi lau bosteguna ez iozu jokatu. Hori nobera ikusi bideu. Horretarako agadu dirik ez da. Nobera gizien bideu horre konstiente zein bideu. 19. tantoa jokoan. Golea bat, bi. Etxeberriak bigarrenarekin bukatu. 12 eta 7. Lehendabiziko aldiz, 5 tanto bata bestearen atzetik egin ditu Oi Hartzuarrak. Bai, 5 tanto dira. Lehendabiziko bolearekin, ez du zuzenean tantorik egin, baina berriz ere aukera izan duenean postura horretan lortu du aurkariaren defentsa zulatzea. Etxeberria, veteranoa demo joatzen, 18 urteko mutiku izateko,
veterano bat modun jugatzen. Erresto ona. Botibolea sartuko da, ondo. Da, emon da. Bai. Sartu Galanta, da, bai. emon da. Horentxe aukera Errekaldek biparet hori, ona. Bertan zen, baina gurpilarekin ia paraleloan atera da abiadura handi hartuta. Eta ezin ezer egin hoi hartzuarrak. Agurritzeko astik ez dut zuzten, jinti deia. Segi egina zirte guzart. Eta lehentxeago bi sake erraz eraman gabe utzi ditu eta oraingoan errestua asko zer sake zailagoari. Bai. Oraintxe du aukera Xabi Errekaldek aldea txikitzeko. Bola da kadabiltza. Sakatzaileak Lautaro Etxeberriak, lau Errekaldek, 5 gero Etxeberriak, ea zenbat egiten dituen orain bizkaitarrak. Errekalde. Azkarrez jarri da kantxaren erdian, txokora luze, eskubia orain. Ezin inork mendean hartu oraingoz. Aidez ondo oian. Tanto nekagarria. Hori egin zaio pilota oiani, 9:12. Emonda datoren pelotea jorran nekatute gero. Dejadin ondo urtetik, bai batzutan urtetan da bai sarriten falta. Mucho peso dana. Lehenengo tantu gogorran, gero inoke emonda pelote injertzu datorren nolan euntzimarik zabale atzar judadi arrizgetia, ondo urten ezkero ondo, bai sarriten txartu urtetan da. Indartsuak dira bi mutilak. Baina erdietara gerturatu dira. Habia handize bizek emotatzen pilotu dira. Errekalde abiatuko da, sake ateratzera. 10. tantoa helburu. Ona da, sakea. Goiko Oltsoira ezkerka da. Eta bira gerturatu zaio. Hori normala da, aire hartu ustezen dago izian jota apur bat atzeratzea kontra dezue. Gola izako ezkero gero. Azut. Xabi Errekalde. Ederra da sakea. Ondo. Errestuan oian. Bolea. 4. tantoa segidan egin. Eta bakarra falta zaio. Parean jartzeko. Eta lehen esan dugun antike. 4 tanto Etxeberriak. 4 Errekaldek. 5 Etxeberriak. Eta 4 orain. Beraz sakea bere esku daukanak. Bantailatxo polita dauka. Saka egiten da lehen ondo eta gero horreztuen pasetik osta egiten da. Pasa guzik, errematetara bizo juten dit da zailera zaitzen. Errekalderen sakea. Ondo, beti gora oian. Erdira ezkerra irea. Botez jarriko da orain Dimoztarra. Airerekin ez du erabat asmatu. Etxeberria. Errekaldek ederki zabaldutakoa. Utzi badazta gare, baina barruan sartu da eta harrapatu du. Utzi derrigorretik itzalapen denik, ala kanpora jongo dalakoen. Bai, kanpora jongo dalakoan. Begiratu egin du utzi eta gero, nik uste zaila iruditu zaiola eramateko. Bai. Ez ja pasaitu dio.
amabine. Laugarren berdinketa. Lehenengo emozio ondala oingun, bai. Bai. 5-8 partziala Xabi Rekalde. Fiziko tipo ondo da bizo niño, Lasterra fiziko baziko da pixu hartzen hor da ape jokatuko apur bat. Nor iristen den hobeto bukaerara. Rekalderen bolea. Oinetara. Eta Kantragorri espaldiko partez. Gaurrero junbi bat nahi dartzeko, ebatzero bat, herri. Eukidanik leku txarrenien boti iten dubila peloti hartzen. Ez du ongi nortu. Agian iritsiko zela pentsatu izango zuen. Eta botearen zain gelditu beharrean abiatu egin da eta erdibidean gelditu. Erdibidean gelditu. Atzerutzi malau, gurra gudu. Eta botera ondo jokoan. Eta horrek momentuen eukeratu bideu, aurrera ebatzera. Sakearen garrantziaz jabetuta egongo dira pilotariak eta euren esku ahalik eta gehien irautea izango da euren helburua. Etxeberriaren sakea. Ipagetari erraz harrapatu du Xabik. Erasoan hasi. Ezkerrez oso zabaletik goian. Eskuiz bolea indartsua. 14 eta 12. Garrituta utzi nau. Oso zabaletik ezkerrez nola jarri den pilota horretara. Honen aurrekoa. Behatz puntaz ikutu du pilota, baina ondo sartu beharra zegoen eskua pilota hori eramateko. Bai, angulu asko beto topetaitu Etxeberriak, Rekalde bino. Etxeberriak zegia eskerreko Romaro Zabaleko erreja arrizketan dut, zert Rekaldek zulu beste ondo topetan da Zabala bez. Erdire injarraz da gero ekuede gitsi nego nien besti kontraera zara tanto. Apur bat pazientzi ondillo baz tanto markauen bida. Zulora zein Zabalea. Etxeberriaren sake latza. Tanto, dagoa sakea. Orain arteko honena ziur aski. Jarri betxartu inagero bidan leku bine aurrero bat hankabizek geldi ja, peloti jodamen zazoien geldi onda. Hortek geldi atzea peloti pasaute gero eruti zaile da. Pelotian ajunin bida apur bat poizuen ondo harrapetako. Atza beste irutantu hartutzaz Etxeberriak. Zaldibarko Lazar pilotalekuan gaude, bertako torneoko bigarren finala ikusten, lehen da bizikoa Goiuri Zabaletak irabazi dio, Gaia Salsamendiri 22 eta 18 eta hauen ondoren Jorge Fernandezek eta Carmelo Lozak jokatuko dute Iker Egiguren eta Nash Landaren aurka. Oian. Ondo, ezkerrez pilota txaz. Rekalde, urrengoan ordea ez dio zer eskorekin. Ipareta hori, harrapatuko du Oianek, baina begira. Ekarri zin. Ez que ya neki bazida, hori piloti hori zei zina igual ez izan baltzez hartuko buelta,
jun de vuelta hartuta horrek gauzotik ieko zait. Nekiek beren eragin egiten du. Horrengoan Etxeberriaren bolada laburragoa izan da, 3 tanto egin ditu. Eskuz aldatuta eta orain Xabi Rekaldek izango du abantailatxo hori. Dimako aurrelariaren sakea. Erdi herrikoa. Haze efektu eman dio Noianek errestuari. Rekalde. Egota bihurrituz. Bila da orain ezkerreiarekin mino egin nahian. Ez du lortu. Beste aukera bat eskubiz. Luze moztu. Goleaz orain. Era bat defentsan dabil. Etxeberria. Aire sartzeko asmoa zuen, baina ez da iritsi. Eta berriz ere lanean segi behar. Hoi hartzuarrak. Etake Xabi, tanto amokatu duen arte. Eskerri zulo joan lehenengo mehin ditanto, eta hain eskerrak hormi ikutu hormien dizinoen atzera datorla tanto. Gainera Xabik lan asko egin arazi dio, batetik bestera ibili baitu. Join tanto, nahiko nekez gudu. Aukeratxo bat izan du Goienek, eta saiatu da, aurrera egin eta aire sartzen, baina berandu iritsi eta berriz ere aurkariaren bizkarra ikusi behar izan du, tantoa bukatu arte. Goienek berape mototza, Errekaldek inter gehiago dugu. Errekaldek egiten joko zuzen dugu, atzera dugu. Errekaldek joku da lau kuadro. Hogeita 15 minutu oraintxe bete dira. Lauterdiko finala jokatzen hasi direnetik. Etena Oian Etxeberriak eskatu du. Reyes Azkoitia. Frontoi dabilen. Pilotari Oia. Makina partidu ikusten da horrek. Hori du bere afizio eta bere pasioa. Pilota. Rekaldek berdintzeko aukera izango du. Ondo errestuan Etxeberria, ederki zabaldutakoa, Xabi. Oso ondo ari da pilota mugitzen orain. Golearekin zer egingo du, luze, oinetara tanto. Orain bai jo dituela, laupagos pilotaka da hon. Amabos natzea. Norabide egokia batetik bestera. Eta indartsu bukatu Ezker Orman. Azken jokaldiarekin. Boskarren berdinketa. Azken zatian irabazteko aukerekin sartu dira biak. Rekaldek 3 tanto ditu sakez, 4 Etxeberriak. Rekalde eskubiz, kantxaren erdian.
ekimena hartzen ez dio uzten Etxeberriari. Hor utzi ditza, Etxeberriari. Eta luzetxo, estantzina. Oso gantxona. Ondo. Harrapatu. Bigarrenean, Josean Sagazta epaileak esan duenez, bestela ere bukatzu du Etxeberriak jokoan. Ostantzin zaila izan dugu da bueltetik, baina. Pilota zaleak zutik. Pilota hori jaso duela ikusi duenean, errematea oso ona izan da. Hiru errezako, hiruko kuadroko errezatuko du eskerrei die, ondo arrizgatu. Hortek eurra juten izten gotza, horreko hori dugu. Haitu, hiru kuadroko errezan onda. Asko sufritzera derrigortzen du Xabi Goian, sakea Dimoztarrak duenean. Etzaile gustatzen pilotari hauei defentsan aritzea. Eta lehen bailen aurre hartu nahian ibiltzen dira. Oso irekia finala hasi aurretik eta baita azken txampa honetan sartzen ari garenean ere Etxeberriaren saki luzea. Aukera Xabik izan dezake hor, agintzen hasteko. Ondo. Hortxe. Ona. Oso ona jokaldia. Ezkerrez horrentxe ari da pelota paretan sartzen. Ba, ezkerrez apur bat joku hartzen. Da, Zabalin, pentsago jauzi bizakola, atzamar puntakin jota ondo. Mira, hor asko behartu du. Bai. Eta tantoa egina zeukan, txaparen gainean utzizkero. Bai, oso ondo. 6 berdinketa. Nik dut, Regaldek eskundeko la partida, apur bat marketan badau, erak ez. Zuluen apur bat luz eta Zabaleko erretzi apur bat opote egiten baitu, idoazilik gila, bai, horrek egiten besti da gehiago, besti da tenik dugu. Rekalde ere burua saldu eta aukera utzi dio Etxeberriari, baina ezker hormaik kutu eta minik ezin egin. Aurrera pauso bat Xabik. Oianen jokaldia alegina botela esker zaila zen, aurretik da Bizkaitarra. Bai, joine dominio egin dugu ingerraz, hoeto dominio dugu ingo tantutan Rekaldek. Bai, hemen fiziko doinio asko zango dugu, hemen sortzi beratu tanto inbiko ditu epizien artin partidua amaitu horreko. Horrek partidun lehenengo zatizen da, ondo urtetan da, baina kantzetan aziz gero euron buruko minek. Aldapan gora jarri zaio partida irudietan duzuen pilotariari 12-7 aurreratu baita aurkaria. Baina 12garrenean bertan harrapatu eta geroztik hortxe dabiltza, tanto bat aurretik, tanto bat azpitik. Botearekin ez du erabat asmatu, baina ala ere aukera du. Ondo. Zabaldetako pelota horrek eman dio 18garrena Xabiri. Bai, jokatzen hasi da gehiago Rekalde. Anguluek topetan gehiago, Zulora eta Zabalera da irteako. Sake hartzen duenean, pelote ban nagusitu egiten da erraz. Eta bitanto aurretik jartzea lortu du. Beste lau beharko lituzke. Zaldibarko txapela ateratzeko. Baina beste laun orduko, beste peilik, beste laukoa bizago bat eta horren partidua kai kruzin dagoen. Erantzun dio efektu handiarekin. Efektua zoin, Lehen ere beste batean ez ustean harrapatu du. Kanpora. Atze pelotarik egokiena agian hori egiteko. Eixo landu beharra zeuken.
Eta Oianek Deskantzu atzean berak. askatu du, bai. Burumak ikusten da apur bat, Asko ibiltzera behartu du aurkariak. Eta litekena da bai. Nekea sumatzen estea. Baina hartxe dauka, tanto bakarra aurkaria. Humor honi da, 20 hori aldien. Partida onak ikusten ari da. Eta hirugarrena ere ona izango den esperantzan. Gabon kantak frontoietan entzuten mohituta daude azken urteetan. Nola profesional mailako partidutan, hala afizionatuen jaialdietan ere. Etxeberria. Ez du sake gurutzatu. Antxora iritsiko da Xabi. Altura eman, denbora gehiago izan dezan. Eta pasa egin da. Beldur hori bazuen egin duen keinu eta jauze horren arabera. 18 atzea. Ondo egin du hor. Bere buruari denbora egiteko, emateko. Politiko, bai, Nartxo. Oso gutxigatik, baina Bai, gutxiaitik izan da, bai, zuerte txarra, bai. Iker Agirre Sarobeari da autordiko marra zaintzen eta argi ikusi du falta izan dela. 6. berdinketa. Estua izan da lehen biziko finala. Bigarren estu dugu. Bai. Ona sakea. Eraman Rekaldek, deja da horretara ez da iritsi, 19 eta 18, Etxeberria aurretik. Deja de ondo injek txapan, ondo markatu ez, frontein erdi zen injek eta ez da izena santu una, bai, tanto. Azkarra bai. Ezkerra gaiten jun, bai, frontein erdi zen itxi, erdi zen. Aukera izan orduko arrisku hartu eta bukatzen saiatuko da Oiartzuarra. Hirutanto jarraian daramatza. Bolada luzatu nahi luke. Oian. Ondo. Gora errestua. 20 eta 18. Batzuk aile duzin jibutzitan frontixat, eta hori asarta duzin jegoa, eta bera. Hori errestasun horiek itea, apurra eta. Hau eta utzeko partziala. Eta Xabi Rekaldek esertzea erabaki du. Zian egin zioten aurtengo ekitaldiari Gauterbian eta Binaka harrezkero ostegunero jaialdiak antolatu izan dituzte pelotaleku honetan. Egun handia gaurkoa, bi final eder ikusten ari gara. Eta hirugarrena ere aldez aurretik aztertuta ona izan liteke. Kantxan bi pilotariak, bi tanto behar ditu, txapelaz jabetzeko. Etxeberriak, 4, Rekaldek. Oiartzuarra iaz finalera iritsi zen, galdu egin zuen, nahi, Damian Oren aurka. Arantzaura ateratzeko, aukera baliatu nahi du.
Gaurko partida honetan erdian gelditu zaio gantxoa, baina Pipar eta Txapala joan zaio Rekalderi aukera ona zuen, baina 2 zentimetro gorago behartzukeen pilota horrek. Aukera izango ditu orain Etxeberriak irabazteko. Bai, oingo tantu ingo balo batzera Etxeberriak, ego zerak, Rekaldek, zaztu ezinek. Lau eta bosteko partzialak egin dizkiote eta besteari. Baina, eskura, oigan Etxeberriak dauka horrentxe bertan Txapela. Rekalde kaso sakea. Ondo zabaldiretu. Lehen bailen agintzera pasa nahi du. Etxeberria. Indartsu erdira. Bole orain. Luzegia. Bai. Osoa jaso. Eta bizirik atera da. Egoera horretatik. Xabi Rekalde. Bai, join jatzan tanto bizen aldia. Normala da moduen, beste pare bat irua tanto iti Rekaldepe, errez. Ez da asko haiti pasau, Partida osoan zehar horrelakorik ikusi gabe geunden, eta orain Enrique azken aldian, bakoitzak pasa bana egin du. Bai. Saka asko ez da bezartu da. Bost Etxeberriak eta 3 Rekaldek. Leterdi barruruko afizinen mailako ez da asko, baina. Bost nahi du da, Rekalde. 20. tanto egin nahian, lortu du, paretaren kontra. Galtzaileak 18 tanto egin ditu, jaialdeko lehen dabiziko finalean, 20 gutxienez bai. Lauterdikoan irabaziko ez duenak. Beste tanto bat behar du, aurkariaren parera iristeko, eta 2 gainditzeko, markagailua iraulita. Rekalde azpitik ateratako sake hori, aso betik gora, ozta, Etxeberriak. Atzerak atera du Rekaldek, gantxo hori ez da eraginkorra izan. Etxeberria hasira agintzen, baina bai, ondo berdindu du peloteoa ezkerkada horrekin. Frontisetik Urrutibiak. Golea, isiltasuna, Zaldibarko pilotalekuan, tantoa bukatu arte, gainean da, eta bukatu da. Oian, Etxeberriak, irabazi du 22 eta 20, tensio aldiko partida, emozio aldikoa, konto edarrak ere ikusi ditugu. Ikusten da publiko, zelan eskertzen da, zelako txaluk eta zelan eskertzen da. Eta ikusi duzue, ze poza hartu duen oiartzuarrak. Bueno, poza hartzeko da, hori holan izin bidego, holako txapelketa bat irabazitxo eta bitxo gehi, justo den irabaztia, poza hartu zitizen, zatik erraru da. Gortean galdu zuela gainera gogoan izango zuen, kritikoetan pentsatuko zuen, aurten ere berdin gertatuko altzait? Ba, ez dugu, gi horri, baina urten ez zuerto batzu gi dute, bueno, merezi bizin dugu, pelota mondo dugu, eta zeri. Hementxe da Oian Etxeberria, zorionak Oian. Kostata baina lortu duzu helburua. Errekatu egia zen, tensio handiko partidua, eta hasieratikan ez da egit, nervioso, agartatu bezala sentitu naz. Eta hostia, geho bukaeran pien bat entzun pixkat soltatza egin nintzala, nire zarron bukatuko batu, nire irazita oso pozik. Boladak aritu zerete, 4-5 takadak sake hartzen zenutenean. Bai, nik uste bainik eta baixarik sakekin mina handi egin dugula, ikusia, nik 4-5 takadatik genuen, dago
utxo bat obere tanto bat, eta berriz bilek paretxo betzen ginen, ez? Eta tanto partido oso igualatu jonda, esan ustu zantzen da, taka jonda. Lehen gortean, Mamian horre kontra galdu eta gaur 20. egin duenean, zer pasazio zemututik? Bai, egia esan da, 28 ez da izer ginen, 28 gortan, ez dakit, nintzen konfiantzan sentitzen, eta ikusi genuen, semifinaletan Xabik ze buelta eman zion partidua, eta horren azkin 1000 gauza burura, eta nervioso, eta 20. eta urbildu denian ja, zuten tanto egin behar dut, bestela bere alde jungo. 2024a oparoa izan alda oian entzat. Zer? Oparoa izan alden urtea oian entzat. Bai, nik esan nuke aurten urtea ez dela oso izan, ez? Udaran lesilu eta ziela eta ez dut, zumaiak txapelketa eta horako txapelketa ezin izan ditut jokatu. Nik uste nahiko urte boro bilen dutela eta nauzo guztu egin dako. Hobea izatea espero hurrengoa? Bai, beti izaten da, ez? Esperantza, minon ez, indakoak oso guztu. Zorionak. Eskerra asko. Oian Etxeberria, bere buruarekin egin konforme ez, baina poza handi hartuta 22. egin duenean. Amaitu da beraz, 4:00, atxeen alditxo bat hartuko dute publikoan daudenek, eta berehala jarriko dira azken partidako 4 protagonistei begira. Eta hirugarrenak ere jaialdia biribiltzen duen. De la Fuente. Eskatu eskuzak. Burua, tokitik atera nahi izan du. Aldabe. Eskuinka da ona. Hortxe duen geruk. Jokoan utzitakoa oso ona. Jokoan utzitakoa. Azera jo behar Muruak pilota hori biltzeko. Orain sartu egingo da, zuloa bazegoen eta zeinen ondo aprobetxatu duen. Ondo kubri dut oin duen eta lan asko egin eta ondo ametute. Murua bere tokitik atera du De La Fuente. Eseri, ingo dira tanto abukatuta, Enrique? Bai, ez da zizteko, ez da. Pelotakada asko eta onak ari dira jokatzen hemen biatzelariak. Eta aurrelariak ere. Ondo defentsa lanean. Muruaren gantxoa. De La Fuente. Eskuza. Atropella bine pelotik apurat. Eskuza. Bolea De La Fuentek. Arna sartzeko aprobetxatu dute atzelariek eta tantoa orain. De La Fuentek txokoan egin du. 3 eta 5 pilotakada asko jo dituzte. Eskuza pilotakada onak joz. Aurkaria mendean hartuz. Murua. Aldabe orain. Lekuko hartu nahian. Aukera sortu nahian aurrelariari. Murua. Ez. 6 eta 3. Murua sartu beketxu egiten da, arrezko beketxu egiten da. Baienik uste dut atzelari izan entrega bitxia eskutak egiten da. Pelote goiti betiko frontizien da De La Fuente ez da sartzen sartzeko eukera larrei bestotza emeten. Kendu nipen hobeto eskuza da horiela egiten. Baina norbaitek semearen berri baldin badaki bera da. Hori bai. Batetik bestera berak eramaten du, oraindik kotxea gidatzeko karnetik ez dauka Arkaitzek, 18 urte beteta izan arren, eta taxista lanetan ama darabil. Muruaren sakea. De La Fuente, ondo erantzun dio Sotamanoz. Eskuza. Ara, ze jokaldi atera duen, inorki uste zuenean. Txapan ikustu jota,
Zertu, eta daut, dana dezidute daut, ondo urte dut, eta semifinalin itzugarrizek partidua muruak, eta gero sartu iten da, eta hainbat tantu daru, ez? Zabale, hiru bat ezkerretxu, normaliku, Bote, handia egingo dio hemen Aldaberi, eraman, igantzikoak. Eskuza, atze pelotaka da, errebote ingurura joango da, zazpigarren kuadrotik atzera bote egin eta gero. Oso ona, oso ona. Atze bikotea osatzen ari diren. Bai. Batek errebotean pelota jarri eta besteak nola bukatu duen. Da, bize disfrutetan, Eskuza ez dut, oin hartien, joten ondo ikusi, ingo tantu joitu pelota zobi, esateko moduren, hemen bada, mate dizela. Muruaren gantxoa, De La Fuente zai zegoen. Eskuzak bolea indartsua erakutsi du. Txokoan utzi Muruak, dana gainean sartzen ari zaizkio. Aldabe, Eskuza. Bola. Amaika eta iru. Ezin intentuk. Dale egin, oingo tantu ondo joka dute, zelan kubri gorriz ekantzia. Eskuza gaidez eraman De La Fuente. Gozatu gabea, Arkaitzek. Eraman da kendu. Muruak urrutitik, jokaldi egingo du orain Josebak. De La Fuente. Bortitza daukala erakutsi du Eskuzak eta azkenean utxe egin behar zuen bakarren bat. Bai, bakarren bat, da inguranki pelaban itzala uste dut eta utzen galdu dugu, bueno, bataka urte dut, ona be suertez bonak urte dut, Muru, Lehen txapa milimetro batera birritan edo izan du. Neurketaren norabidea aldatzeko asmoz. Eskuzak erantzun, De La Fuenteren sakeari, ona gantxoa, eraman Muruak. Deja da, ezin Eskuzak. Ondo ingeru. Bai, egin da nik. Denbora askatu dute gorriek. Eta esertzera etorriko dira. Sakea, engeru De La Fuente. Erdira ateratakoa. Ondo eutsi dio Eskuzak. De La Fuente, ederra, oso ona. Zortzi eta malau. Partidan egin duen lehen debiziko tanto ere oso antzeko izan da. Esale, apur bat biztura da De La Fuente, apur bat animu dela. Jokera Muruaren zat, baita jokatu du luze, ez du De La Fuente ez uzten harrapatu. Engeru. Ezki jotako pilotaka da, Murua. Eskuza. Aldabe. De La Fuente gainean. Berriz ere lehen gotokira Muruak. 18garrena. Atzean Aldabe azalduko gote zen. Azken esperantza hori izango zuen Aldabe, baina ondo mugitu du Muruak pelota. Egiteko asmoarekin ekingo dio sakeari De La Fuentek. Lehen seitante egin baitituzte jarraian. Erantzun aparta ezkerrez De La Fuenteren sakeari Eskuzak. Eskubiz orain, erasoan hasteko modukoa zen, ez du gozatu. Aldabe. De La Fuente gantxo luzea. Arruan egingo du potea Muruarenak. Eskuza, aurren geldituko zaio Aingeruri, buruz gain pasa nahi, ezkerrez bolean, ekatuta dago Eskuza bera ere, Eskuza eta pelota ninja, De La Fuente. Eskuza, botera De La Fuente. Moztutakoa, arrapatu du, iritsi da, bigarren bote egin baino lehen. Aldabe. Muruak ikusi du, lagundu beharra naukala atzelariari honetan. De La Fuente, zirte dozarte egin aian, barruan, oso ona. Arruan bitu. Justo txapin barruen da, bigarren boti jente hartu.
Horixe espero zuten ikusleek partida pixka bat orekatzea eta Eskuzak denbora eskatu du. Kantzatu ikusten. Bai. Zer gerta liteke benetan. Arrasateko aurrelariaren sake luzea. Eraman Aldabek. Murua, Nera Fuente. Gora. Ez, larun, sartu da. Aldabe. Jokoan utzitakoak ezkerpareta hartu dio, baina ze hutsa egin duen Nera Fuentek. Hutsa asko egiten ari da. Bai. Arreze egiten dugu, berak oituri deko minio gaur gehiago arrizketan da. Aldabe. Iritsiko alda, bai. Nera Fuente, laugarren kuadrora aterata. Eskuza. Gainera torre zaio pilota, bila ingeru. Oraingoa errepatu du. Azka jokaldi egin nahi izan duen Muruak. Atzera Eskuzak. Nekatuta. Laudak ere. Muruaren gantxoa engainatu egin du. Azken momentu arte itxaroten gelditu da txokoan. Nola gurutzatu dion gero. Bai, disfrute du, Eitu gentie bezala nerantzutotan ganera. Azken tantoaren bila abiatuko da Ander Murua. Beteta Olazar pilotarekoa 2022ko finalak ikusteko. Sake luzea atera du. Eskuzari utzi Muruak. Pelota bikaina. Bai. Aurrean geldituko zaie Korriei. Beste bat Eskuzak. Aldabe. Hirugarrena jarraian Claudiokoak. Ze hiru pilotaka da jo dituen. Eraman. Murua. Bien tartera jetxi. Nera Fuentek eraman. Eskuza. Hore ondo bideratutako pilotaka da atze aldera. Gantxoa Muruak. Nera Fuente. Barruan da. Eta orain urdinen txanda izan liteke. Eskuza. Murua. Hortxe du Anderrek. Erdian gelditu zaio gantxoa. Eskuza, bera bukatuko aldu. Ez, labur gelditu zaio. Eti bere ari dira. Agintzen tanto honetan, hau gaiztoa da, Aldaberentzat, eraman, defensa lan handia egiten ari da. Muruaren pelota, eraman Nera Fuentek, berriz ere lehengo tokira, bukatu da. Bigarren aldiz jarra. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
lau pilotariak eroketa ariketak bukatzen ari dira. Jorge Fernández eta Carmelo Loza Errioxarrak dira. Iker Egiguren eta Unas Landa berriz Gipuzkoarrak. Eta aurten irabaziko ez duena Enrique Muru izango da. Azken 3 urteetako aurrelari irabazlea. Bai, apuntatuta onzan, baina txapelketi hasitxe gero debutuan da behaztako dagoela eta, bueno, suerta bateko dizulako izan. Horretako abizak, jentik urten da izan da gizgu lanin da. Norga Etxebarriarekin irabazen zuen 2021 batean, gaur Aimar hemen da, sarioak ematera torri da, besteak beste. Eskutzarekin irabazen zuen duela 2 urte, eta iaz berriz Joairanekin. Arrasatearra Asperekin debuta egina da. B-serieseko partida jokatzea egokitu zitzaion lehengoan. Horrelazkarpen bat eginez eta egia esan maila ona ematen ari da eta ez dugu berriro afizionatuetan ikusiko. Berriak izango dira aurtengo txapeldunak. Inor ez baita. Palmaresean ageri hemen Zaldibarko Lazaro. Fernández bai, Leuterdi barruan baten bai. 2008an hori da. Binaka ez, baina Lauterdian bai finala igoari irabazi zion duela 4 urte. Dena prest. Eta pronostikoa Enrique Gorri. Pronostiko jentia favorito gorri die, Kinelli holan urten dago, eguneko 3 gorrik 40 urdin. Baina nik bakot esperantzatxua Landak azartetan badau urdine bideo azilekila partidua. Ez dota, nik eguneko 50 ikustotizu partidua. Landak doin hartin nolako txapelkete egite ez dugu iroazik, baina gaino binin biko dut, beti gara dator da guztoko luzatik iroaztian. Bestin kontra bestekat ezer, bestik iroazik posible, ja. Mutil basta batek iroaztia beti zen, pues barriz, dano pegazti, Hasi da partida Fernandezen sakearekin. Azkarrez jarri, kantxaren erdian, Unas Landa. Carmelo Loza. Goiko koltsoira Unasiek. Horixe da pilotari honek gaztetasun horren barruan daukan arriskua. Askotan eta gehiegi arrotzen duela eta huts batzu egin ezkero konfiantzak ere bera egingo likula. Mototzanak barrun sartzen behik ezilek txarra izaten da, heldu ezin ibiltzen dana. Partida hasierak gazteentzat garrantzidikoak izaten dira. Eta Lauretan Gazteena bera da gaur hemen. Erdira naita ateratako sakea da hori. Erantzun bikaina. Txost egin dio pilotak Lozari eta aukera orain Egigurenak izango du. Iaz egin dio Carmelori, baina gainean da eskubiz jo behar izan du Egigurenek. Ezkerra da bere esku ona. Hernández. Loza. Landa. Erraz ateratzen zaio pilota bi eskuedatik. Aurrelaria Azpeitiarra da eta atzelaria Oiartzuarra. Lehen herrikide batek irabazi du Lauterdikoa. Bigarren txapelaren bila. Atera da beste Oiartzuarrak. Inundik ere zaleak laguntzaileak izango ditu armailetan. Fernández. Ondo bi urritu pilota. Lozari utzi. Baina ez da behar bezala jarri. Egiguren. Moztutakoa. Aztartu egin zaio Lozari. Lehenengo tanto izateko tanto, bueno, lehenengo izbihar nahi, tanto gogorra,
Ondo landa. Guren. Errematatzeko aukera argirik gabe oraingoz aurrelariak. Hortxe, Fernandez. Antxoa. Aso Ikerrek, Lozarentzat aukera. Unax. Bederatzi targitik. Altura eman dio eta zaurruti zegoen pelota hori. Eire zarrapatzeko. Hori dintzai hori. Unaxi, ematera joan da eta arriskoa izaten dute pilota horiek. Apur bat urruntxo begatu da tanto luzetxu da. Ez da eskun ondo sartu. Baina bestela asko gozatzen ari da. Bastante. Ez da basartu pelota. Tantorik egin gabe, bi eta huts aurreratu dira Fernandez eta Loza. Favoritu dut. Aurrelaria Fuenmayorrekoa eta atzelaria Baños de Río Tobiakoa. San Cosme klubekoa Fernandez eta Barberito lehenaren eskolakoa atzelaria. Iker. Atzera Fernandezek bizi. Asko arrotu du Unaxek, gehiegi gora hau ere. Idutantu. Uxe da horretakon arrisku honen jo. Deño jarten da. Lehenko larun batean Zumarragako finaletan, Ebanska Diario Baskoko finaletan, binakako azken partidan bi atzelariak ondo jokatu zuten, Bairanek eta Bernaolak. Gaur gauza bere egiten duten beste bi hauek. Fernandez engantxoa, ez da eraginkorra izan, hortxe du. Gigurenek, baina ez du asmatu eta urrengo pilotak adan aurkariak erabaki lau eta huts, ez diote Gipuzkoarrek hasiera honik eman. Ez. Iker Egiguren Julenen anaia da. Azpeko aurrelariarena. Gura eskubia, hau ezkerra. Jorge Fernandez. Honen aita. Pilotari profesionala izan dakoa, Dani izenarekin jokatzen zuen. Asperekin oso okerezpanago. Aspe hasi izan nien da urteuen horrek deutu. Eta Titini partido bat irabazi zion, pronostikoak oso kontra zituela, apostuak nabarmen, eta sekulako sorpresa eman zuen, Danik Titini irabazita. Eta beste pelota batek ihes egin dio Holandari goiko koltsoira. Eskarmentu gutxien duen pilotaria bera da, laukotean. Eta pixka lagundu beharko dio Eigurenek markagailua itxukatzen hasi arte. Hau zaila zen, pilotaka da ona izan da Lozarena. Pelota ona bitxi bitza, Fernandez de Lozaik ondo aprobetxe du. Pelota kada ona. Zaldibarko Olazar pilotalekuan gaude bertako torneoko azken finala ikusten. Aurreko biak estuak eta onak izan dira. 28 irabazi du Goiuri Zabaletak Laia Salsamendiren aurka lehendabizikoa. Gauterdikoan 22 eta 20 Oian Etxeberriak Xabi Rekalderi.
ekin diote Errioxarrek Gipuzkoaren kontrako final honetan. Eskuinka da ona Landak. Bila doa Egiguren ez da iritsi eta orain Fernandezentzat aukera. Aire ez defendatu behar, ezin Landak zazpi eta huts. Esertzera datozela iruditu zait. Eska bat lasaitzera. Horre Landa pelotazo jota apuru bat tranquilu jokun sartu bida esazen gen, baina ez da biz. Ez batat ez beste ez da esuratzen dut. Egigurenek eta Landak estrenako partida hemen urriaren 10ean jokatu zuten eta justu irabazi Julen Alberdi eta Aizpururen aurka. Horrengoan aurkariak Ormaetxe eta Balerde izan zituzten 22 eta 12. Eta Fernandezek eta Loza berriz leheniko partidan Unai Amiano eta Balerdi gainditu zituzten 22 eta 18. Askoz errazago hartu zituzten mendean final aurrekoetan Karregal eta Bernaola 22 eta 8. Pronostikoa gorri hasi aurretik bertan bildu diren pilotazaleen artean egindako kinielek horixe adierazi dute 10-tik 6 gorrien alde zeudela eta 4 urdinen alde. Momentuz atredari arrazoi ematen ari zaio Errioxatik etorritako bikotea, baino hau hasi baino ez da egin. Fernandezen bolea. Landa. Sartzera, bastartzera joan. Deixeago luzatu du urrengoa. Loza. Atzera Ikerrek. Eskerra. Lotearen zain geldituko da. Zabalean Biurritzen ahalegintzeko ez du lortu. Unas. Eskubiz joditu tanto honetako pilotaka da guztiak kanpora. Ez du aukera askorik izan orain arte Ikerrek. Baina zerbait egiteko garaia badela pentsatu izango zuen eta ezkerraide sartu da tanto egin nahian. Okerra aldixamarra izan du. Gantxoak. Edudietan Oldo Aldalur. Gure lankide hoia. Eta txapelketa honetarako ere. Makine bat aldiz lanean aritutakoa. Fernandez. Txokoan utzitakora erraz iritsi da. Egiguren hortxe du aukera Ikerrek. Zautamanoz atzeratu. Lozaren bolea. Fernandez orain. Lehen da biziko tantoa. Egin ezin da dabiltza urdinak. Loza. Altura eman da zazpian jarri pilota Landak. Egurenek antxo luzea, tanto. Aixoa eta bizikoa. Baten jabe eta berrontxean emetan dien apuruak. Horixe egin nahi zuen, bere toketik atera atzeraka. Behar bada urrengo pilotaka da aprobetxatzeko, baina ez da urrengorik izan. Saskira jo dute. Beste zerbaiten bila. Noren pelotak dira, Enrique? Pumpanak, danak. Alderik bai, batzuetatik bestetara.
Ez, lehen jokatu duzan pelota die, pelota, pumpan pelota barriz eta ez gero apur bat bizitze atzeko hormala egiten data. Lehenengo apur bat ibilin birezeten die eta ostantzin larra izeten dieta. Nipen dut, danak ordu, zela apur bat bakatut eta baten bat bakutsu ongo da, bai bestiek justuan, guzteune, bai sartuko rebotera horri bilko dina. Ostantzin bizitze binizko danak azten diatzera joten da, naurretik atzeko horman sartzei besta haitxu dizetan. Egiguren txokotik ateratzeko asmoan. Txokotik txokora. Eskobiz sartuko da. Fernandez. Egiguren. Loza. Eraso nasteko pilota du hau. Baños de Río Tobiakoak. Hori egintzaio Unas Landari, 9-1, ezer askorik egin gabe, haze aldea daukaten gorriek. Gero jarri besta inbat ondo inguen, peloti beren direzinun gorputzuk idut, eta horretara ez da etxako pemotan direzinui peloti. Aurkariek egindako pariak baliatzen ari dira Fernandez eta Loza markagailuan alde handia lortzeko. Ezker hormarekin nahastutako sakea. Moztu Lozak. Atzeratu orain, ondo. Berrian jotako pilotaka da baztertua. Aso, atzetik Gunasek, Fernandezek zer. Ez dio Inpartarik atera pilotaka darri eta orain Landak oso gora bota. Landak ez, Lozak. Lozak. Nipentu, bastartu izakola apurate jote jundan inda prisaz eskuz hartutzat da gora. Zetuzte pilotarik aldatu dutenik. Lehen tanto bat jokatu dute. Baina gainera xamareton zaio Unasi. Eta bizitxea egin du lurrean eta behar bada horregatik pentsatu dute. Hobeto moldatuko direla beste narekin. Egiguren, Antxo luzea. Loza. Zota gainan Arri zen pilota hori. Fernandez. Ipareta efektu handiarekin. Bihurritu Fernandezek paretaren kontra. Loza oso aurrean. Erki gozatutako pilota. Altura handiarekin, eraman nahi izan du, baina zapaipean dagoen egurrean jodu pilotak. Loza gozakaitz xamar hasi da, baina orain gozatzen ari da. Gero aukerako peloti ondo batzun dugu, ondo emuten. Peloti zazpikoa duen, zazpiko marran boti eta errebotera inoiz, pelota zona joten da. Bastartu gana da, amarkoa duen. Ordu laurdena bete da eta tanto asko bukatu dira. Amabi, aurotara. Landa. Txapapera. Amaika eta bi. Gazteetan ondo hastea garrantzia handia izaten duela aipatu dugu hasieran. Oker hasi da, Oiartzungo atzelaria eta horrelakoetan horrik ez zuzentzea ez da bat ere erraza izaten. Ez, behin holan hasizkeo zuzentzea eta lehena behin espazio didula dut. Finalin etorri alde batera favorito, errezio hasiko da lagun da pitxen gatu. Urte baten zahala egite bekin favorito argitze ziren,
gesta Azte zentzin kontra dizuek errezidoa zikoa lakuen zagaleik eta danak, kinelak eta danak alde batera eta gota bite bi irebazitzen. Azizan gesta saketan da saken mordo bat eta zera eta partidu gota bite bi. Da besta aldera favorito izen da, Oseak, finaletan da onago gauza paztiztarra zarritu. Fernandez de Gutx egin du hor errematean. Nik uste, amaiketatik bakarra egin duela Fernandezak aurrean. Batipat aurkarien Gutxez elikatzen ari dira orain arte. Lehen da biziko zatia. Ez da bat ere ikusgarria izan, ea, bigarrena. Berzo, zabiten azten dit. Iker Egiguren. Sake laburra, ondo sartu da Aidez Fernandez. Loza. Egiguren. Unax, antxaren erdian ezkerrez. Ies egindakoa Zabalera. Ondo bildu du Egigurenek, Fernandez. Errematerako aukera ona. Baina erdira atera zaioen arren. Ezin Egigurenek eta Eskumia eskunda, eta eskerraz jarri da, eskumia eskotu funde eskerra etortzeko peloti eta gizki jarri. Ezin galduko dugu itxaropenik, baina Eskozerek gehiago espero genuen hirugarren final honetatik. Jorge. Erdiak baino gehiago eginda daude Errioxarrak. Jokoan utzitakora erraz iritsi da Egiguren. Landa, Gutx. Zuzendu ezin da dabil. Konfiantza era bat galduta. Jarri bez ganea pelota da, ja, jarri bez da egin pelota. Oian Etxeberriak esan digu, aurkariak 21 eta 18tik, 22 gerturatu zaionean 1000 gauza pasatzizkiola burutik. Pentsa, zenbat izango dituen Unax Landak. Lozari utzi, ezkerrez. Egiguren. Unax, animoak behar ditu bai. Utzi Egigurenek, Unax. Erraztasun ikaragarria dauka pilota bi eskuekin atzeratzeko. Eta hori egiten ari da orain berdean sartze da. Loza nagusitzen hasi da. Fernandezen mentxoa. Golea den ona, oso ona. Hauze, izan da bere errematerik onena. Rio ganó de un partido y que Navitz, curioso de un partido, seguro, arriesgatu asko, eta genuina arriesgatu apur bat, baina, zozara arriesgatu egin bideote, eta seguro. Oso azkardoa, senior mailako finala. 8 eta huts, aurretik hasi dira Fernandez eta Loza. Eta 3 tanto egin dituzte urdinek, baina banaka aurkariek gehiago egin dituzte bitartean. Aldea orain 11 tantokoa da. Fernandez. Txokoan dejada luzea nahi zuen, Lozarentzat pilota ona.
Landa. Keinu Fernandezek, Lozak atzeratu. Egigurenek jokoan sartu nahi, baina minik egin gabe. Eskubiz atzeratu Lozak. Ezkerrez orain. Sendotasun handiagoa erakusten ari da. Atzelari gorria. Ondo Loza, Bai. Obligo izan asko iten, pelota zutona joten da partiduna jogatzen. Fernandez, Olea. Ondo Carmelo. Zotamano bizi, Fernandezek, atzera Unas. Ontzat eman dute epaileek. Lehen da bizikoan ez, bigarren bai. 15-3. Lan gehiago. Eman diote tanto honetan Urdinek gorriei, baina amaiera aurrekoen antzekoa izan du. Errioxarren Sakura tantoa. Denbora askatzeko asmoz dira. Ez zuten horrelakorik esperoko Zaldibarra torri direnean. Bai, apur barratxia aldatu edo Sosa egiteko, Sosa denpori eskatu edo Sosa egin dira, Sosa aldatzen da. Eta zuen herriko seme ospetsuenetako bat, falta dela iruditzen zait, Armailetan urtero ikusi ohi dugu hemen Mendilibar jauna, baina aurten ez datorri? Aurten ez dut uste hemen dira, ez dut ikusi nopu bintzat, ez da fijo, hemen nabilen ala ez, baina ikusi ez dute. Jose Luis Mendilibar pelotazale amorratua da, askotan ikusi izan dugu pilotalekuetan, Labriten Osasuna entrenatu zuen garaian, Ibarren ere bai askotan astelenan, pelotaz berak jokatzen zuen hemen paletaz, baina orain Grezian da eta behar bada ez etortzea erabakiko zuen aurtengo Eguberrietan. Grezian oin gabonak izaten dira. Hori bebetxu bida igulan aztegun izango da, eta Gorantziak dagoen tokian dagoela Jose Luis Mendilibar entrenatzaile bikainari. Fernandezek atzeratu. Loza. Ondo. Eguren bila doa. Goiko koltsoira. Unas Landak. etorta egon eta geldi deun nien ez da belak azartetan, ez teko gure egun eta alperda. Txuku jokatzea nahikoa dute gaur Errioxarrek 22 iristeko ikusten ari garenez. Jorge Fernandezen sakea. Egiguren Lozak ozen eskatu dio, pelotaka da ona da, zazpigarren kuadroan bote egin da. Nabi paleta. Meritua biena. Lozak erreboten jarri duelako pilota eta azulua hundia utzita gero. Bestik erremetetia, sarpetia, izena meditu da. Fernandezen sakea. Ezkerrez, kantxoren erdian, Unas janda. Lozak moztu. Fernandez. Hau ere biparetaz. Bai. 18-3 eta horrelakoetan atzetik doazenek partida lehen bukada dila eskatuko dute.
Bai, frontein egoteko amaitzeko gogoaz dauzela uste. Bueno, amaitzeko gogoaz ez, bai, tanto batzuk egin albalitu egingo lukez, bai, ezin jabe zerra sarta durten da. Kirolariak sufritu egiten du horrelako egoeratan. Duela gutxi ikusi genuen profesionaletan, tartean jokin altuna zela gainera, 17 eta 4 irabazten ari zirela eta galdu egin zuten, ia sinista zina da, arrasaten gertatutakoa. Pastan diolako lantzin, behik itxiten, Oso lantzen behin. Lantzin behina pasadik. Loza, pilotari galdu gabe dago, alatzenari gorria. Ordu egigurenek, Antxoa nahi bezain hona ez da izan, indarra bazera eman, baina norabidea falta izan zaio. Gauza oso aukera gutxi ematen ari zaizkio. Carmelo. Nash. Azkarra zatzera. Ezpozorrein, pelotakada horrekin Ikerrek, aurkariak agintzen azteko balio izan du. Ez du asmatu Gantxoarekin Fernandezek, baina orain aukera hobea izango du. Gozatuko dago pilota Bihurria. Gora. Agarra, 6 euro pineli irabazten dagoenak, ez dait. Nok bat ematongo da, hainbestetik bat ematongo da. Ez da errez, askozion. Hiru tanto dauzkate urdinek eta 3 falta zaizkie gorriei. Beste final bat ikusi nahi genuen, beste final bat espero genuen, baina ez dirudi honek ezer askorik irango duenik. Unasek atzeratu eta baztertu. Ikerrek gaizki jotako piloteka da, Fernandez. Unasen bolea. Ez da una izan, 23 huts gehienak Unasek egin ditu, baina egiguren ere ez da bateria asmatzen ari. Egiguren ez da, kontaje edo egiten da, banda abizen nien da. Bat eskaz da bilen nien besti dira. Ordu erdi orain txe. Nagusien finala jokatzen hasi denetik. Jorge Fernandez. Gainean da. Falta eman dute, baina nik zalantza daukat, Enrique. Hemendik gara kuisa lertan ondata, berak gupino urro bat ikusiko. Eta txaparen koska jo izan balu bezala atera da gora. Horri guztien dugun. Netzat txapa jo du. Hortxe ikusiko dugu, bai. Hemetik moten du bintzat txapa jodula. Zuzenen ere ala iruditu zein eri. Bai, apurro betxu jodabena, bai. Iker Egiguren. Protestaren bat entzun dugu orain. Baina, ez ditu niri ezker hormatik gora joan denik. Carmelo Loza. Hernández.
Egiguren, txokoan utzitekora erraz iritsi da Fernandez. Egiguren, Loza. Beste bat, baino de Rio Tobiakoak. Lastertutakora ondo sartu da Unas. Arro, Fernandezek atzera. Ordu. Motx-motxean egindako bolea, lehen da bizikoa. Utzi gero Lozari, eta airez defendatu behar Unas, ondo. Fernandez. Horriz ere, hautsi. Airez Oiartzuarrak. Botera orain. Tanto berak egiten da, baina berak entantu hau. Partidu usteko bazin edonen hantxa. Partidu desitan da bileiten gaia, egiten da. Eta dago, Olazar pilotarekoa gozatu egin dute ikusle, lehen bi finalekin. Lehenengo partidu bitxekin oso gustora, baina hirugarren hartzea. Tanto behar dituzte Fernandezek eta Lozak amaitzeko. Egiguren. Bolea, beste bolea bat Fernandezek. Arien arteko jokoan, inor ez da garbi nagusitzen ari, atzera Fernandezek. Loza. Fernandez, gantxoa, jaso Ikerrek, atzera orain eta botera jartzeko denbora izango du Unasek, baina, bai. Loza. Ondo. Harrapatuko du, baina pelota asko zabaldu du eta azken unean ezin frontitxean jarri. Ointxe pelotan hasi dira purru bat pentsatot landata, nerbizio gapurtzik joan nien da galdu da dela ikusi da nien, ointxe tranquil dute pelotan hasi dira pur bat. Berandu izango da baina. Bai, ja, berandu da, tantu datzukin, ja. Gente ikusten, jokatzen etoro egin behizien zein joan jokatu. Egiguren. Zaila jaso du. Ikerrek atzera. Fernandez. Egiguren. Unas. Loza. Fernandez aurrean. Aztartu egin zaio eta ezin izan dio ezer askorik egin pilotari. Egiguren botera. Loza ondo kendu dio eta horrengoa errebotera bidaltzeko asmoz edo Junda aprobetxetan behiak gora izan. Asko galtzen ari da, Unas lehanda. Konfianza, peloti imotoko, bezairutuko, bezestabil, bape guztu. Senior mailako finala amaitzear.
Punto bakarra behar dute. Azken sake atera du Jorge Fernandezek. Luze moztutakoa. Goiko txapajo eta amaitu da. Errioxarrek irabazi dute maila nagusiko partida. Askoz ere gehiago espero genuen Enrique. Bai, favorituek gorriz zirena jaki hau beste maila bateko partiduen esperantzi duk, zein gutzu da. Holan urten dut, holan zinbeko dut, lehena behin espazio dit, da oingo bai. Fernandezek lauterdian irabazi zuen. Eta hementxe ditugu bi irabazleak. Bueno, Jorge, enhorabuena. Muy buenas. Bueno, ganaste en el 4,5 y parejas hoy. Pues sí, contento de repetir. Ya hacía tiempo que no sacaba una chapela por aquí, contento porque es un frontón que da gusto jugar. Lo que no esperabais era que ibais a ganar así. No, eso al final normalmente esperas que sean disputadas, pero bueno, hemos conseguido meter el ritmo que nosotros estamos cómodos. Ellos desde el principio se los ha notado muy incómodos y bueno, contento porque hemos hecho buen partido Carmelo y yo. Bueno, tampoco habéis tenido que hacer maravillas para ganar hoy, ¿no? No, sabíamos que metiendo nuestro ritmo nosotros solemos fallar poco y ellos atrás banda sobre todo sabíamos que podía bajar si no tenía el día y Carmelo ha gozado mucho, ha metido la pelota bien atrás y aún así se la ha visto muy incómodo. Bueno, tu compañero había ganado aquí en el 4,5, Carmelo, para ti es la primera chapela aquí en Zaldívar. ¿Qué? Digo que es la primera chapela para ti aquí en Zaldívar. Sí, al final llevo jugándolo 3 años y me he quedado siempre en cuartos y este año muy contento de haber llegado a la final y haber disfrutado todo el torneo y nada, y muy contento con el triunfo que hemos hecho hoy. ¿Y con 2024 en general, qué tal? ¿2000? ¿Con el 2024 ha sido un año bueno para ti? Sí, este año ha sido muy bueno, ya que el 2023 no tuve tanta suerte. Este año he llegado a bastantes finales y con las manos también respetándome y eso al final es lo más importante. Enhorabuena, 2-2. Saribanak eta berehala egiten hasiko dira. Agintariak gerturatu dira, pilotariak ere prest izango ditugu une batetik bestera. Olazar pilotalekuan izen bera daukan txapelketa gaur amaitu da. Lehendabiziko urtea 1988 izan zen. Jon Bazetak irabazi zuen buruz buru finala Mujikaren kontra jokatuta. Eta Pinaka berriz lau nafarra aritu ziren lehendabiziko final hartan. Luk Janbio eta Pezetxeak, Goizuetarrak, Arzaluz eta Satrustegi. Goi mailako bi bikote afizionatu mailan. Antolatzaileek omenalditxo bat egin nahi izan diete urtetan zehar lan asko egindako Indigo Bernedo eta Jose Angel Iturri Kastillori. Kinielak eta egiten asko lagundu izan diete eta Enrique eta Jose Marik ordulari bana oparitu dizkiete egindako lana eskertu nahian edo. 1988 urte hartan hasitakoak izango dira saria jaso duten bi hauek. Ondoren finalen ordena jarraituz emakumeak etorriko dira lehendabizi. Ondoren lauterdiko finala jokatutakoak eta azkenik Pinakakoak. Inigo Bernedo eta Jose Angel Iturri Castillo omendu dituzue egindako lanagatik, Enrique. Bai, Inigo Bernedo berandu txoa Iturri Castillo txapelketi hasi gendu nien beste frontoian, ja kinelak iten da laguntzuzkun da, arrezkero beti ondago kinelak iten da laguntzen da. Ja zelan
jubilau eroia, laro urte eta ezoskun, bueno, nahiko dala eta itxi mitzala eta haitik itxe, agradecimentu bat. Eta atzetik, baldator, gazterik, laguntzera. Bueno, batzu bada biz. Laia Salsamendi, irudietan berehala ikusiko duzue. Min hartu eta urte pare batez egonda. Elordik emotzatxa trofeo Salsamendiri. Aitor Elordi, Txanoarekin ez dugu ezagutu ere egin. 22 eta 18 amaitu da. Txapelduna gaur egungo banakakoa bera. Goiuri Zabaleta, 15 urte baino ez. Eta urte zauragarria bukatu du. Aimar Morgatxebarria, trofeo eta txapela ipintzen Goiuri Zabaleta. Baikoko atzelaria honek ere arazoak izan ditu. Azken hilabeteetan eskuekin, baina badirudi jarraikortasun pixka bat ere lortu duela eta maizago jokatzen ari direla orain atzelari bizkaitarra. Ondoren lau terdiko protagonistak. Markagailu estuena, beraiena izan da, 22 eta 20 bukatu baita. Oian Etxeberria 21 eta 18 aurreratu. Tanto bakar batera hurbildu zaio Xabi Rekalde. Baina azkenekoa Gipuzkoarrak egin eta berak irabazi du. Hortxe duzue Xabi Rekalde. 12 eta 6 atzerotuta ibili da. Bero aurretik ere bai. 18 eta 16. Baina ezin lana biribildu. Azpi txapeldun izan da azkenean. Oian Etxeberriak aipatu digu ez dela 2024 urtea irte biribila izan berarentzat lesio batzuk tarteko guian ez dela nahi adina jokatzerik izan, baina azkenean konforme gelditu da. Maite pozik, igez ezaban lortu, bai urten lortu dut, ja, datorren urtien dinakakuen sartzen den finaletara papelo nahi jena ben. Carlos Sergiok eman dio saria, Bizkaiko kiroletako arduradunak. Egiguren eta Landa. Txapel bat oihartzuna joango da Zaldibertik, baina bestea bidean Errioxako norabidea hartuko du. Unas Landak ezin izan baitu. Iker Egigurenekin eta aurpegian ezagun dute galtzeaz gain ez dutela partida bai, kolore tristi eta triste doiz. Fernandezek aitortu digu, Euskal Herrian aspaldi txapelik lortu gabe zegoela eta pozo eman diola. Lozak berriz 3. aldiz jokatu du Olazar txapelketa, aurreko bietan, final laurdenetan. Aldu zuen, baina aurten amaieraren iritsi eta azken partida ere ona izan da. Eneritz azpitarte Zaldibarko alkatea atera da, Carlos Sergiorekin batera. Garaikurrak eta txapelak garaile berriei emateko. Azken txaloak beraientzat izango dira. Eta Enrique, beti esaten duguna, aurtengoa bukatu. Eta denbora askorik itxaron gabe, laiztera hasiko zarete datorren urtekoan pentsatzen. Ba, datorren urtien julio inguruenia aztega pelota dezea ideitzen da, kluek danak emon biretzetuzkue bailbena idatzit eta julioen emonezik agostuen gentio porretan oten da eta septiembrin lehenengun septiembrin erdizien azteko estuzku azteik emoten da, haitik aztega julio.
Bai, hori deika, baina aurretik pelotariak ikusi eta erabakitzen zein zaleken. Hori urte guzti izaten da, zein zelan da bilen da, zelan da bizen da horrek, hori urte guztiko biherra izaten da, baina, bueno, hori inezik ezilik ez, gero, batek suspenditzen da nien abesti da nien jenti izutu inbizu barrizek hartako. Lehenengo apuntetako txapelketan da, gero suspenditzen da nien zailago izaten da. Eskarik asko Enrique, zorionak eta urte berri on. Bueno, igual zego, eta besta bat arte.